Arratsalde on danoi, da ongi etorri 2026ko lehenengo plenua. Gaurkoan, ez ohiko plenua da eta punto bakarra dakau. Mutrikuko udalaren 2026ko ekitaldiko aurrekontua. Hasieratik errazena azalduko dugu bukaerako lagagabe, ze igual gero hasiko gea pixkat eztabaidaneo eta astuen gozakuz. Udaleko aurrekontu orokorrak dokumento bat baino gehiago daka bere barruan, eta gero aztertuko deun dokumento horrez gain beste bi nabarmen ere aipatu behar ditugu plenuan. Plantilla organikoa eta aurrekontuaren exekuzio araua. Plantilla organikoan iaz jaso gendu zen egonkortze prozesuak ekarri zituen aldaketak, eta aurtengoako jaso behar ditugu abenduko plenuan onartu zian lanpostuen balorazioak ekarri ditunak. Horrek izango dira aurtengo aldaketak. Eta aurrekontuaren exekuzio arauian ez do aldaketaik, azkenengo urtedanetan eramandan prozesu berdina izango da, eta hemen pixkate agertzen dira, azaltzen dira, fakturak onartzeko eta diru laguntzak onartzeko eta zeinek emango dituen baimenago alkate bazpen ezingo dian, o tokiko gobernu batzarrak erabakiko doan, o plenotan erabakiko dian. Baina horrek esan eten bezala, ez dake aldaketaik. Eta ia igual hasiko gea aurrekontuen dokumentuakin behakin. Sarreratxo bat ingo dut, nahiko laburran ere ustetan, eta gero banan hasiko gea geuriak pixkat azaltzen. Aurrekontuak onartzeko plenua izaten da urteko pleno garrantzitsuenetako bat, ordenantza fiskalakin batea, eta gero etxendan ekitaldiko itxieriakin batea. Eta, hemen planteatzen dira gure asmoak eta lehentasunak, eta urtean ziar Richarren bi arraiz zela erantzungo dixeun ere zehazten da. Lehen esan eten bezala, naiz da gero batzordeka zenbakita zehaztasun danak emango dira, nik ingo dute laburpen bat, jakitzeko pixkat gaurko plenoa zela aiaugean, ze prozesu eraman deun, eta kopuru batzuk ere argitzuko ditut. Nabarmendu nahi deu, aurrekontu hau, udalbatza osatzen deun beste bi alderdiakin ere partekatu dela, lanketa bateratu bat etxeko asmoa eduki deula eta gardentasunez jarraitzutako prozesu baten emaitza dela. 3 bilera izan ditugu, oposizioko bi alderdisakin, ogasun batzordia izan gendun abenduan 18an, eta batzorde hortan aurrekontuaren lerro nagusiak aurkeztu gendu zen. Gero urtarrilak 8an, 3kuan batu ginean, eta gehien bat horre ekarpenak entzun, eta zalantzak argitzu zian. Eta erainun, urtarrilak 13an, ogasun batzordia eduki gendun berriz, da konpromiso batzuk hartu gendu zen. Gure ustetan behintzat prozesuan irikixak egon geha, gauzak entzutzeko eta elkarrizketako eta lankidetzako prest agertu geha. Bilerak pixkat nundi noakuak eta azalduta, 2026 urteako aurkezten deun aurrekontu osua 8.782.750 euro eta 83 sentimokoa izango da. Zenbaki hontan doz orekatuta, bai diru sarrerak, bai gastuak ere hola egon behar dira eta. Urtero, urrian onartzen ditugun ordenantza fiskalak zuzen-zuzenian doz lotuta gure diru sarrerakin, eta gure diru itxurri bat herritarrak ordaintzen duen zergak eta tasak izaten dira, eta horrek doz lotuta ordenantza fiskalakin. Aurtengoako 2.845.000 eta 885 euro aurre ikusten dira jasotzia, gure diru sarreren 32%. Taulan agertzen da, zuzeneko eta zeharkako zergak eta tasak eta bestelakoak bezala. Taulako lehenengo 3 puntuak. Hala ere, gure diru itxurri nagusixena UFA da, Udal Finantziaketarako Foru Funtza, hau da, Gipuzkoako aldundixak, Gipuzkoako udalerri danai ematen dion diruak edo fonduak, herritarren biharrak asetzen laguntzeko. 2026ko Foru Funtzan aurre ikuspena,
5.062.076 eurokoa izango da. Gure diru sarreren 118%. Eta azkenengo diru itzurria diru laguntzak dira. Eta taulako 4. puntuan agertzen den transferentzia arruntetan 5.761.365 euro aurre ikusten dira. Hau da, foru funtsa eta diru laguntzen artean, gure sarreretako isa 166. Dana dela eta aurre ikuspen horre badakau, diru laguntzen aurre ikuspen hori badakau, baina jarraitzuko dut diru laguntzak eskatzen. Diru sarrera horrek, hortik handatozen diru sarrera horrek haunditzeko. Badakiguela haundisa enbiarko dela, beste erakunde batzuk ematen duen diru laguntza horrek jasotzeko, baina azkenengo urtetan hortan gabiltz, eta emaitzak oso onak izan dira, eta hainbat proiektu egin dira, diru laguntza horrek lortu dialako, eta aurten ere hori izango da gure konpromisua. Gero hor, sarreratan, taulako 5. puntuan, 175.000 euro ere aurre ikusten dira, ondarezko sarreratan, eta horrek dira pixkat, egaina eta Fondaberriko aparkalekuak, hortikan ateatzen den dirua, kontu korrontien interesak, eta emakida administratiboak. Hala ere, argi utzi nahi dugu urtero esaten dugun bezala aurrekontua ez dela dokumento itxi bat. Aldaketa eta egokitzu behar gea, tresna iriki bada, tresna malgu bada, eta horreitxua urten ere, iaz bezala ixe eta beste urtetan bezala ere, ikuspegi zentzudun batekin diseinatu ditugu. Hau da, diru sarreren aurre ikuspena betik bota deu, eta gastuak goitxik. Iaz bezala lehen esan dut iaz ere hola isen gendula. Eta jarri gea egoera txarrenian. Taulako sarrerak azalduta, oan gastuen laburpen bat egingo dut, eta gero banaka zinegotze bakoitzak bere arlokuak azalduko ditu. Ez geha jungo, engo dugu iaz egin gendun bezala, kapitulo danak batuta, lehenengoa emango dizeue hasieran aparte jungo da, baina gero zinegotze bakoitzak kapitulo danak azaldu beharrenean banaka, danak batuta azalduko ditu. Baitxa esan ere, hor kopuru batzuk agertuko diala, hor ikusten sostenak YouTubetikan kopuru batzuk agertuko dira tauletan, eta kopuru danak ez dugu bat etxen, gero beko zifrakin, bai, da ez deulako hemen danak azalduko, eta pixkat lehentasuna dakenak, o esan guratzuenak, bintzat partida danak banan ez ditugu esango. Orduan, hor gastuetan ditugu 9 kapitulo, langileen lan-sarixak, gero inarrek azalduko dituguna, 2.703.000 eurokin. Ondasun arruntak eta zerbitzuak horrek dira guk fakturetan ordaintzen ditugun gastuak, 3.424.270 euro. Finantza gastuak, 50.000 eurokin. Transferentzia arruntak, horredia diru laguntzetan ematen ditugun kopuruak, 2.065.880 euro, kreditu globalian 10.000 euro, inbertzio errealetan 464.600 euro, eta kapital transferentziak 55.000 euro. Gero dakau finantza pasiboak 0 eurotan. Orduan hasiko gea, Inar, lehenengo kapitulua. Arratsalde on danei. Horrengo kapituluak inazteko, horrengo kapitulua pertsonalaren lansariak dira, hau da udal langilego guztien soldatak urtean gehituta, eta hau lehengo urtean igoera bat eukizuan, lanpostuen balorazioa martxan geneukalako, eta aurre ikuspen hori egin da zauan. Orduan, igoera aura berdinean jarraitzeu aurten ere bai, 2.703.000 euro izango dira, eta horrek aurre ikusita zauan aldaketak lehen urtean, arkitektua kanpo zerbitzu izan berrian baina bertan dakau, eta beste aldaketa batzuk ere bai etorriko dianak kontu hartzaile, diruzain eta guzti hori kontutan hartuta doz, beraz, zifra berdinakin jarraitze deu 2026an ere bai.
Bale, aurre ingo dugu orduan hasiko gea bakoitzak bere arloakin. Neu hasiko nahi ongizatiakin, gizarte ongizatiakin. Hor kopuru orokorra 783.000 eta 600 eurokoa da. Bueno, horre nabarmenenak dia 80 urtetik gorako pertsonan biharretan jarri dugu 12.000 euro zu detektagailuen programiakin jarraitzeko. Kale heziketa eta heziketa programak 75.000 eurotan, hori ere aspalditxikan dakaun programa bat da, gure haur nerabe eta gaztiakin esku hartziak etxeko. Etxez-etxeko laguntzetan aurten desente altzau deu kopurua, azkenengo urtetan bagatoz, altzatzen. Iaz 370.000 euro euki gendun eta ia aurreko urtetikan 23tikan ja desente altzauta zauan eta aurten planteatzen deu 480.000 euro. Bueno, arrazoiak dira, garrantzitsuenak bi, batetikan erabiltzaile kopurua gehitzen dijua, ze, azkenian danok geixo bizigea ere eta geure etxetan nahi deu bizi, eta orduan horrek koste bat badaka, zainketa horrek badake koste bat, eta erabiltzaileak gehitxu bai, baina gero ordu kopurua ere, etxez-etxeko laguntzen ordu kopurua ere pertsonako ere gehitzen dijua. Baina hortaz aparte, eta horrekin juten da oain arte altzatzen diru kopurua, hortaz aparte, aurten sinatuko dugu hitzarmena, etxez-etxeko laguntzak ematen duen enpresiak kontratatuta dakau enpresa bat, eta enpresa horrek sinatuko dugu hitzarmena bere langileekin. Orduan horrek suposatzen dugu langile horren lan baldintzak eta soldatak duinduko diala. Eta horrek eskatzen digu guri esfortzu ekonomiko bat, eta presgoz, dudai gabe, hori asumitzeko, eta orduan partidan jarri dugu 480.000 euro. Gero diru laguntzak eukitzen ditugu batetikan pertsonai eta bestetikan elkartiai, eta hor dakau pertsonai 131.000 euro, etxe bizitza lokairurako, gizarte larrialdietako, eta familia eta norbanako esku hartziak etxeko, eta gero elkartiena nazioarteko lankidetza urtero bezala, eta herriko elkartientzat. Arlo sozialian dabiltzen elkartientzat. Gero gizarte zerbitzuen garapenerako dakau 10.000 euro, eta hor taulan ez dezu ikusiko, baina gehitxu dut baitxa, ze importanti iruditu zait, lan munduan txertatzen laguntzeko 7.500 euro. Kaixo, atzalde hon danoi. Kirolakin jarraitxukeu. 2006 urtea behira, kirolai lotutako aurrekontuak 427.000 euro da, 427.000 da 10 euroko aurrekontua dakau. Kirolgunen kontserbapena 61.000 euro, eta behian ipintzen doan bezala, kirol instalakuntzen inbertsioak esango dira 59.000 euro. Kirolgunak eta kirol instalakuntzetan hobetzen eta inbertitzen jarraituko reu. 2026 urtea behira nabarmenduko deu, Milueiz pilotalekuan eskerpa eta nahi duela pintxatu, sokatira entrenatzeko gune hobetu, eta arrantaldeantzako traineru batel eta traineria gordetzeko gunea egokitxo. Kiroldegiaren kudaketa 165.000 euroko esango da. Aurten 2026 urtean lizitazio prozesu ipinikeu martxan kiroldegiari lotuta, eta kirol jarduerak esango dira 8.000 eurokoak. Jaietarako kirol ikuskizunak 18.000 euro, diru laguntzak taldei eta kirolerei pixka altzauen dugu eta 16.000 euro arte. Hau altzatureu, suertez, herrixan kiroltaldea gehitxu dijuaz, orduan, diru laguntza hau handitzia erabakireu. Eskola kirola eta udakapaina 55.000 euro aurrik usteu. Diru laguntza hau ere altzatuen deu, 2026 urteai behira kontutan eukitxa, juntzan urtean sinatu ginen
definitzu eta adostu dinun kirol eskola estrategiarekin aurrea segitzeko. Kiroldegia egokitzeko 23.000 euro aurreikusteu 2026 urtean. Esan, kiroldegian ere azken urtetan inbertsioak etxengo zela eta jarraituko reula. Eta horren ondorizu hau da, 2015 urtean 230 bazkide zozen kiroldegitzan eta gaur egun urtarrilean 500 bazkideko langa gainditu dugu. Gero hor dakau partida bat dela futbol zelaiko eraberritze lanak, 10 eurokua. Hainizek esan duan bezala gure estrategia garbi da, estrategia garbi da zer eta nunen bihar dan, etorkizuneako. Eta batzu dia aurrekontutik handi zela, da beste batzu dia diru laguntzatik lortzen deuna. Orduan, hor dakauna da, futbol zelai eraberritzeko lana, proiektu handi bat zauan, definitzu handalo urte batzuk entzianak, pausuz pausu, proiektu hori etxenguaz, 2025 urtean adibidez, konbendu atzian zauan urdipozitua futbol zelaire urreatureu, eta 2026 urtea behira, zubi azpian aldagelak etxia, eta kanpo futbola irisgarri ipintzia aurreikustegu. Orduan, honek aurrera mateko diru laguntzak ja identifikatuta eta proiektuak aurkeztureu, hori dela eta, gure helburua da hori dana aurrera matia, eta ipinireu 10 euroko partida bat. Garapenakin jarraituta, garapenea lotuta 2026 urtean 224.900 euroko aurrekontua dakau, linea bat ipinireu. Turismo bulegoa eta Nautilus 56.400 eurokoa. Mutrikulan enpresa txikiei diru laguntza 30.000 euro eta mutriku gratuz diru laguntzak 14.000 euro. Diru laguntza honek oso importantia dira, porque mutrikun etorkizuna hortikan dator. Mutrikun etorkizuna garapen ikuspuntutikan. Orduan, ekintzailetza bultzatzeko, partida horrek mantenduen goreu. Arraindaztaketa, hor lotuta diogu, eguneko eguna berdel egunarakin 35.000 euro dakau. Bono kampaina datorren urtean behire ere, 2 bono kampaina horri ikusteu. Etxia, uda berri, uda sasoian da bestia neguan, hortarako 30.000 euro. Konbenduko obra, hor dakau partida bat 10 eurokua. Hemen esan, konbenduko obra martxan dola, eta askotan errepikatu duen bezala, 2026 urtean bukatu behar dugu. Horri lotuta, ja proiektua definitzuta do, proiektu ejekutatzen dabil, diru laguntzak ere badakigu zenbatekoa dian, baina, edo zer pasatu ezkeo ere, eta ez dakazertan pasatu beharrik, baina horri pinireu partida bat 10 eurokua. Esan bezala, 2026 urtea behira, konbentua bukatuen behar da, enbolbentia bukatuen behar da, turismo bulegoa bertan ipini behar da, Nautilus museua, liburute gisa, eta nola ez, horrekin alda batea, konbentua hurrian plaza batein, eta aparkalekuak, edo oain kendu dian aparkalekuak ere berrezkuratu. Eta gero landaketak eta luzaile mantenurako, 30.000 euro. Atzalde hondan hoi, nik aipatuko ditut lehengo kulturakoak, gero euskerakoak eta gero gazteriakoak. Kulturako aurrekontuetan, dakagun kopuru totala da 352.200 euro. Multzo honetatikan bi partida potoluenak, dia hor dakazuen lehengo bixak, herriko jaixen partidia 125.000 eurokoa izango dela, eta kultur jardueren partidia 85.000 eurokoa dela. Bi partidak aurreko urteko kopurutikan antzeko doz, 1.000 euro gehixo bakoitzean. Horrez aparte, dakagu ere bai kulturan barruan, dakagun Xabiel Kulturretxean kontzerbapenerako 3.000 euro, eta badakagu ere bai ondare jakin zerikusia dakaten jardueretarako 6.000 euro.
Urrengoko lerruan dakazuena da, geuretik sortuak udalbiltza, hau da, zirkuito bat udalbiltzak martxan ipintzen doana, eta orain dela aurreko edizioan ere parte hartu ginen, eta oraingo edizioan ere parte hartzen gabiz, eta edizio hau dela eta eukidegu komikigile bat eukiginen iazko urtean herrixan, eta bere komikisa mutrikukin erlazionatuta sortu deu, mutriku eta gehien bat gastronomiakin erlazionatuta, eta horren berri laster egingo da aurkezpena, eta hemen dakagun kopuru hori da azken finean sortzaile horrek beka bat jasotzeko eta mutrikun egonaldi bat etxeko proiektu hori garatu ahal izateko. Horrez aparte, honekin lotuta ere bai, herrixan eukiko ditugu, honen barruan bilduta, bi antzerki emanaldi, eta baitxa ere komiki hau honen aurkezpena. Gero dakagu liburutegiko dinamizaziorako 4.700 euro, iazko kopuru baino zeo zer geixo. Horrek izango zian, bigarren kapituluakin zerikusia dakaten partidak, edo bigarren kapituluan dozen partidak, hobeto esan da. Eta gero jarraian ditugun beste 4 partidak dira laugarren kapitulukoak, eta horiek danak dira diru laguntzak bartzen dituzten partidak. Tartian dakagu kulturtaldientzako urteroko diru laguntzak emateko partida, eta baitxa ere jaixak antolatzekoa eta auzuetako jaixak antolatzekoa. Eta gero, bandaren zuzendaritza ordaintzeko ere bai, diru laguntza bat ematezako musika bandai, 15.000 eurokoa, eta horre ere bai, hori zehazten da. Eta kulturakin bukatzeko, dakagu beste inbertzioen kapituluan, beste 2 puntu olai nabarmen, alde batetikan eraikinen egokitzapenerako 5.000 euro, eta bestalde liburutegiko liburuen erosketarako 10.000 euro, iazkoa baino zeo zer geixo. Horrek izango zian kulturakoak, eta oan euskarakoak zehaztuko ditut. Euskarako aurrekontu totala izango da 123.785 euro, eta hemen alde batetik ditugu euskara jarduera ezberdinak burutzeko lerro bat 26.000 eurokoa, eta baitxa ere Luardo etxian kontserbapenerako beste lerro bat 4.500 eurokoa. Eta gero, diru laguntzen atalian, laugarren kapituluan eukiko ditugu alde batetikan udal euskaltegirako 59.285 euro. Hau ez da udalak erabakitzen doan kopuru bat, hau udal euskaltegisa azken finean mankomunitate bat da, udal ezberdinek parte hartzen dugu bertan, eta zehazten da diru kopuru hau mutrikun ateratzen dian euskara ikasteko taldien arabera. Eta aurten egokituzakuna kopuru hori da. Eta gero, euskarako diru laguntzetarako beste 34.000 euro. Eta ja bukatzeko gazteriako arluan, guztira 82.000 euroko aurrekontu bat eukiko dugu, gazteria jardueretarako 6.000 euro, helduleku aholkularitza zerbitzurako, dala ongizateko aholkularitza zerbitzu bat herrixan eskaintzen dana eta herritxar danantza zabalik dauana, 12.000 euro. Gero, gaztelekua eta ludotekako zerbitzuetarako beste 55.000 euro, eta bukatzeko Txantxangorriko udako aisialdirako 9.000 euro. Bueno, gobernantza ardua urtero bezala diru kopuru handiena dakan aurrekontua izaten da aurrekontuen barruan. Aurten ere 3.347.941 euroko aurrekontua da. Eta, bueno, lehen urtean esan nuan bezala da pixka del cajón desastre, ez? Sartzea hor, egunerokotasuneko kostu handiko gauza asko, tartian, bulego orokorreko gastuak, segurtasuna eta trafikoa, kaleen da berdegune mantenua, obrak eta kontserbapenak gure udal langileek ite dituztenak, hondartzak, zaborrak eta kale garbiketa, badia gauza ezberdin ugari. Lerruak asko dira, orduan, saiatu nahi dena da azpia ataleka egitea, eta pixka eta saltzia zer bakoitzean,
Eta hasiko naiz bulego orokorrakin, bulego orokorrean 613.000 eta 300 euro bideratzeia, eta bertan sartzen da, udal eraikinen guztien kontserbapena, udal igogailu guztien mantenuak, eraikin guztitako eguneroko garbiketa zerbitzua, argindarra eta bero zerbitzua udal eraikinetan, aseguruak, zerbitzu juridikoak, inprimaketak, hau da, egunero udalak eta udal eraikin guztiak funtzionatzeko biharrezko diru kopurua dago. Segurtasuna eta trafikoei dagokionez, 231.000 euroko aurreikuspen dakau 2026-rako. Hemen udaltzainek biharrezko material guztia eta ibilgailua mantenua eta erregaiak eta horietaz gain, TAO sisteman kudeaketa eta isunen kudeaketarako laguntza zerbitzuare hor sartzen da. Urrungoko azpiatala izango genuke kaleen eta berdegunen mantenua, hemen berdegune eta parkeen mantenuak sartzeia, kali argiteria, herribusan zerbitzua, eta baita izurriten aurkako zerbitzuak ere bai. Obrei eta kontserbazioei dagokionez, 357.000 euro bideratzeia, hemen asfaltatze lanak, bideen da landa bideen konponketak, udal garajen mantenua, seinalistapenak, semaforuak, ibilgailuen konponketa eta lantalden segurtasun neurriak sartzen dira. Ez dira obra handixak izaten, baina bai egunerokotasuneko mantenuko obra txiki horiek guztien kopurua izango litzateke. Urrungoko puntua hondartzak dazkau, dakizu bezala udalak udaran erabiltzen ditugun 3 hondartzak kostu potolo bat dakartzate, izan zaintza, sorospena eta salbamentua, hondakinen garbiketa eta mantenua, 226.000 euro kostatzezako. Kostatzezako ez, 226.000 euroko gastu bat jartzen dugu aurrekontutan, baina egisa da 2025-etik eta lehen aldiz 120.000 euroko diru laguntza bat lortu genuen, eta 2026an ere 120.000 euro gutxieneko diru sarrera bat espero dugu foru aldundietik. Orduan, sarreretan gehitu dira 120.000 euro horiek, eta gastutan jarraitzeu betiko kantidadia izaten. Orduan, nahiz eta udalai gutxio kostatzezakon, aurrekontutan gastuak bere osotasunean inputa berdia. Egisa da lanian jarraitze deula, hemendikan gutxira beste bilera badakau, eta gure helburua beti izan da foru aldundiak hondartzan kudeaketa eta finantzaketa osua bere gaina hartzia, segulertze dugu hondartzak unibertsala diala eta mundu guztiak erabiltzeitula, eta ez dela bidezkoa udal txiki batek bere gaina hartu berri zatia 3 hondartzen kudeaketa guztia, eta horretan jarraituko degu lanian beste urte betez. Eta, azkenik inbertsiotan, gobernantzatikan, parkiak berritzeko 100.000 euroko inbertsio bat aurre ikusten da, 2025an tubo parkea itoko usitzakon, eta urten, ez bali badago gauza arrarorik, Samaikoiako parkea helduko jau. Etxe bizitza plana egiteko beste 18.000 euroko inbertsio bat ere aurre ikusten dugu, eta azkenik, urtero goazen bezala, irisgarritasuna hobetzeko 15.000 euroko lerro bat jartzen dugu, irisgarritasuna hobetzeko eginaldian lanketa horiek azkenean asko dialako. Eta, hemen falta zaigun zatila da Zaborra eta kale garbiketa, dakizuen bezala honek kostu oso handi bat eukitzen du, gure udalerriantzat, 1.353.651 euro, hau mankomunidadetik datorren zifra bada, eta hor sartzen dana da kale garbiketa, zaborbilketa eta zabor horren tratamendua. Orduan, hori izango litzateke gobernantzan 2026rako espero deun aurrekontua. Arratsaldeon, nik hezkuntzako partida komentatuko ditut, guztira 111.000 euro ditugu. Hortikan 15.000 euro izango dira ikastolen kontserbapeneako, 25.000 euro ikastolarko argindarra eta bero zerbitzua mantentzeko, Zamiela ikastetxeko argindarra 10.000 euro, hezkuntza ekintzetako, hezkuntza batzordetikan aurreratatzen ditugun ekintza horiek burutzeko 30.000 euro, oinarri saria azaldu izan du, baina, herri hezitzaileen aholkularitza zerbitzu hori 3.000 euro,
Zamiela ikastetxearen teilatua 25.000 euro, eta haurtzaindegiaren egokitzapenerako 3.000 euro jarri ditugu. Arratsaldeon. Bueno, ingurugiroa eta ekologia, amendakau 76.000 euro, aurtengo 2026ko partida, baina, bueno, entzun dezuen bezala, ez da bakarrik ekologia eta ingurugiroa, ez da hau atala bakarrik, baraz beste batzuk bai, ez? Horre, ondartzak, berdeguneak eta horrek inbertsioak, bai fotovoltaikoak eta orgabizenak. Baina, bueno, guk hemen dakaune partida bat jaulan markata dakau, natura ekintzak, horret dizen bai hartzainarreka eta bai hormolako potzua, lehen bezala, aurreko urtitan bezala, jarraitzuen bihau mantentzen, landaketak etxen, inbazorak entzen, eta, bueno, hortako dakau 100.000 euro, ez, mantentzeko. Gero dakau energia komunitatea, bueno, hori, dakizuen bezala, zelan komunitate bat sortu da, udalabe partaide izango bertoku, bazkide bezala, eta, bueno, horrako dago, 2.000 euro, dizenak, bai kuotak, eta bai diru laguntza bat emon bibako eurai, odan dala, ez? Gero dakau, bai, klima eta energia ekintzak, hori 5.000 eurokua da, partidia, bueno, hori da, bizkat, bazkidak, komunikazioa, eta, bueno, ikusiko erau, urti joala, zerreia garakotza, baina partida bala garau, zerbait itxiener, komunikau, aber gauzak zelan duzen. Eta gero gundakau, bueno, partidia, betiko urteroko partidia da, animalien babeseko ekintza, bakiu legia eta dakaune gazto bat dakauna, ez, felinuak, eta, bueno, orduan hor dakau diputazioik etxezku, zerbitxo batzuk etxezku, eta dakau hori 10.000 euro, behatzite 800 euro bat, bertan lagaten dugu, zerbitxo batzuk etxezku, baina ez danak. Orduan beste diroko puruaz, beste ekintza batzutak hau, porque enbiarratak haute. Orduan enbiolako, lekon bat bestute dana, prestau, eta, bueno, horretxetize dakaunak. Azken baten, 67.000 euroko partidaz jokatuko dugu. Eta berdintasunai lotuta, alde batetik dako hemen feminismoa eta bestetik migrazioa. Feminismoa behi da lotune emakumeen jabekuntza eskolako ekintzak antolatzeko 18.000 euro. Aurreko urtean hasi genduen LGTBIQ+ diagnostikoak txen, baina hasi besteik etzanein, eta orduan aurten bigarren zatixea ekingo dixeu, eta hortako 4.000 euro aurreikusten dira. Zerbitzu berri bat eskaintzea aurreikusten dugu emakumentzako aholkularitza juridikoa izango dena, hortako 5.000 euro, eta gero egiera hezkuntza programa, 3 ikastetxetan hezkidetza programa aurrera eramateko, 15.000 euro. Eta migrazioi lotuta, harrera plana bere garaian bazagoan arren berraktibatzeko beharra ikusten dugu, eta horri helduko iseu, eta hortako 16.000 euro aurre ikusten ditugu, kultura aniztasun jaialdirako 1.000 euro, eta gero sentsibilizaziorako ekimena, izan lehik hitzaldixak, erakusketak, antzerkiak, beste 9.000 euro. Guztira, 78.000 euroko aurrekontu izango dugu ontako. Neuk amaitxuko dut rondia, hirigintzako kontu batzukin. Horra aurra ikusten dugu, saneamendua eraberritzea, 50.000 euro jarri ditugu aurten. Hori izango da, Pinazte itxikan moia dijuan saneamendua, horre 400.000 euroko proiektu bada, ur konsortzioakin erdi banaingo deu, bakoitzak 200, baina beurakin hitzartu deu, urtero diru kopuru bat jartzia, 200.000 euroak batea jarri gabe. Horretxio jarri deu, 50.000 euro horrek. Kotxe elektrikoen kargadoreako 30.000 euro jarri deu, herrixan 3 punto desberdin jarriko ditugu. Hirigintza jarduketak, arau berrikuzketak, 80.000 euro jarri deu. Hau urterokua da, azkenengo plenuan, azarokoan ez dakit noiz izan zen, baina esan gendu ja martxan jarritxa gendukala, eta ja fasetan do planifikauta, eta aurtengoako 80.000 euro jarri dugu hasieria emateko. Eta gero herribideak konpontzeko 50.000 euro. Gero dakau hor, beste 3 proiektu azaltzen dira LJE bezala, lehentasuneko jarduketa eremua guk ezautzen dugu
hobeto FAP moduan, erderaz, zona de actuación prioritaria. Bueno, handala urte batzuk Debabarrena eskualdia bea izendatu zen, lehentasunezko jarduketa eremu bezala, deia pixkat zona industrialak edo degradatuak izan, industria itxio degradatuta dozenak pixkat berreskuratzeko, eta hor Debabarrenan barruan, Mutriku ere sartzen da, handala urte batzuk aurkeztu zian 3 proiektu, eta bueno, azkenengo urtetan egon gea lanian proiektu horrekin, onartu zan dana, eta bueno, oan ja, hasi dira, horko etekinak hasi gea jasotzen. Orduan hor barruan doz estuarioko plan berezisa, Debaibaiko plan berezisa, hor hasi gea Reinerrekin, Reiner dezjabetu du, hori izan da lehenengo pasua, eta bueno, horrekin jarriko gea martxan, bakoitzetikan partida bat 10 eurokin zabaldu du, aiatuko dian FAP edo LJ hortikan aiatuko dian diru laguntzakin aurre eramango ditugulako proiektu horrek. Bat orduan esan duten bezala da Debaibaiko estuaixuen plana, bestia da portuko malda egonkortzia, akuakultura eskola atzian dauan portuko malda hori ere, hortikan 525.000 euroko diru laguntza jasoko deu, eta hirugarrena da Mijoako asfaltatze lanak, eta 140.000 euro jasoko deu. Orduan, jasoko ditugun kopuruak ez dira 200 kopuruak, horretxo jarri deu 10 euroko partidak gero geuretikan, gerekinetikan dirua jartzeko proiektu horrek aurrera eramateko. Eta gero hor dakau beste 4 lan lerro jarri ditugu 10 eurokin, atxitxin aldapako eskaierak bere momentuan obria ez lehitxu gendun, dezertu gelditzu zen, eta bueno, pixkat gelditzu ginen danok horixe ez, pena hundixakin, baina bueno, hori da. Badakau asmoa, badakigu biharra hundixa dagoela, badakigu, eta bueno, eskaierak berritxuko dira, geure baliabideakin esango dugu, ezta? Hor, bueno, jonek badaki, bolako plaka batzuk eta jarriko diala, plakak, beti plakak esaten, ez dira plakak, bueno, bai, eta ingurua, beste honean batzordean esanoan bezala, ingurua argitxu, ze oso ilundo. Lurzorua garbitzea beste 10 eurokin do, hor, Ondabarroko batzordietan esan deun bezala, Ondabarroko lurrak deskutsatzeko proiektua diru laguntza batea aurkeztu gendun, Eusko Jaurlaritzako diru laguntza batea, oain arte ongea izaten ebazpenen zaingo zela eta ebazpenen zaingo zela, baina ebazpena jau da, eta 139.000 euro jasoko ditugu. Proiektu hori aurrera eramateko. 169. 169. Orduan, bueno, ekologia batzordian hasiko gea hori lantzen. Gero mugikortasun plana ere hor dakau, 10 eurokin, plan hortikan aldian etorri, ez dut esan etorriko dianik, baina albaldin bada etorri zehoze, bueno, ezpan lerro bat zabaldik lagatzen deu, aktuazio hori etxeko, eta gero Azkiaga dakau ere, hola gelditzu ginen jarriko gendula, Azkiagako eremu hori, bueno, 2006 zazpitxikando proiektu hori onartuta, urtetan udalian proiektu aldatzeko ez aldatzeko, bueno, azkenean ez da izen, oantxe badirudi proiektu hori martxan jarriko deuela, eta, bueno, askotan komentatu izan deun bezala, jarri ginen harremanetan horko promotoriakin eta jabiakin, planteau zixen guk pixkat zer nahi gendun, eta, bueno, itxuraz azte honetan, datorren astean birparzelazio proiektua aiatuko da, eta aiatzen danean jarriko gea berriz 3 alderdixok, eta ikusiko dugu, zertan datzan proiektu horrek, eta zer aldeun ze onura alditzugun plantea, bueno, jungo gea hori lantzen da, ezpane, 10 euroko lerro bat zabaldu dugu. Eta, bueno, ustet listo, ez? Gure aldetikan amaitxu deula dana. Bale, Aitor, ondo, barkau, importantia. Azterlanak eta proiektuan hor jarri dugu, nik ustet aurrekontutan 3 azterlan eta proiektu ezberdin dozela, baina hau importantia iruritzezaku eta neuri astu. 80.000 eurokin jarri dugu, bueno, horre bere momentuan esan gendun, komenduan
komendua, lehen Aitorrak esan duan bezala, eukiko ditugu, eraberritzen danean, eukiko ditugu turismo bulegua eta liburutegisa eta eta bestia, baina alboko alde hori, bai, gelditzen da, printzipioz teiatuaen da, baina esan gendun Eusko Jaurlaritzakin nahi gendula hitzarmen bat sinatu, hor zuzkidura etxe bizitzak ateatzeko. Orduan, Jaurlaritzakin batu gea bi aldiz, hitzarmen hori sinatu ahal izateko, eta beti beurak esan izan dugu, beurak asmoak onak dakela, baina oso lentuak diala. Eta orduan, proiektu hori azkartzeko modu bat dala mutrikuk beak udalak etxia proiektua. Eta proiektu batekin juten baldin bagea askoz arindu lehikela urte bat, o bi ere bai esan zuan. Orduan, erabaki deu, proiektu hori geuketxia alik eta azkarren eukitzeko gaztientzako, edo esain gaztientzako, zuzkidura etxe bizitzak herrixan. Oloixe, hau da, pixkat, gure asmoak honedia, eta, Jon, igual iruritzen bazatzue Jonek, gero Inigok, eta gero sartzen gara, igual, ez dakitxeo ze baldin bado behintzat eztabaidatzeko o esateko. Bai, arratsaldeon, danoi. Aurtengo aurrekontu proiektua aztertzerako momentuan lanketa sakona egin nahi izan deu, eta azkeneko 10 urtetako aurrekontuak konparaketa bat egin deu, pixka perspektiban begiratut ikusteko norabidea zein dan, eta aurrekontu horrek kontestu horretan zer suposatzen doan, zen norabidetan dijoa zen. Eta uste du, lanketa hori da, konklusio garbi batzuk behintzat atera izan ditugula. Holako pixkat historiko txiki bat eitxiarren, oin dela 10 urte, Mutrikuko udalen aurrekontua 6 milioi euro ingurukoa zen. Egun dela 10 urte, krisialdi golpe gogorra jotako urteak izan zirela, beti gogoratzen duten bezala, kopuru horretatik portzentaia eder bat gainera zorrak ordaintzera bideratzen genuela garai hartan. Urte haietako esfortzu hori esker, lortu genuen zulo hartatik erten, baina bidea gogorra izan zen eta ordutikan ikasi beharko genduke zerbait. Egoera guzti hartatikan, gaizki pasatu genduelako danok. Ordutik urtez urte Mutrikuko udalen aurrekontua handituz junda, modu progresibo, ordenatu eta natural baten esango genuke. 2018an 6 milioi 300, 2019an 6 milioi 900, 2020an 7 milioi 200, 2020an 7 milioi 250, 2021an 8 milioi 500, junda progresiboki, modu natural baten, igotzen. Eta aurten 8 milioi 750 eurotara iritsi gera, ez? Nizek azaldu doan bezala. Gorazko joera hori izan duten bezala, ohikoa eta naturala da, aurreko 2 urtetako aurrekontutan izan ezik. Horreuki deu, egoera berezi edo arraro bat izan dana, extraordinario izango dugu nola izateko, Next Generationeko diru laguntzak izan dianak. Hor, pasagon proiektu potolo bat, komenduarena eta sana, eta borrek indona da, azkeneko 2 urtetako aurrekontuak 13 milioi euro inguruan ibiltzia, ez? Egoera edo progresio natural horretatik edo pixkat aldentzen sana. Eta, aurten berriz ere voltatzen gera, hori Next Generation bukatu denean, voltatzen gera berriz ere gure ohiko aurrekontu naturalera edo logikora, ezta? 8 milioi 700 horta. Denbora honetan urtero errepikatu izan dugu, kontuz ibiltzeko diru laguntza handi hauekin, trampa moduko bat ere izan aldiralako, ezta? Arrisku beteak egoten diralako, aukera onak eta, gauza asko itzeko aukera ematen dute, eriala da. Baina, kontuz ibili behar dela, lehen ere, esperientzia txarrak izan dalako aurrekontu deialdi handisekin. Eta askotan gaina gertatzen dena diru laguntza hauekin lehentasunak udaletxeak edo herrixan bertan identifikatu beharnean, bazkenean etortzen dela baldintzatuta diru laguntza horra markatzen dizuen helburuetara, ez? Ez dakit, Next Generationek adibidez, turismoko proiektuak edo ingurumeneko proiektuak edo diru laguntza asko datoz, baina markatzen dizuen norabidea zein izan behar dan, eta bere momentuan izartukin ere antzeko zozor pasatzen zen, ez? Eta gaina diru kopuru bat ematen dizue, baina, ez eguneko una, orduan zuk gainontzeko osatu behar dezu, eta horrek ere, zure aurrekontua eta zure inbertsio gaitasuna mugatzen deu, urte batutarako behintzat. Eta, hori behin urtero esaten dela uste dut, eta behin izan diazue, jendia beldurtu nahian ibiltzen izela, irakurketa eskorrak egiten ditutela, baina, aurtengo aurrekontu proiektu ikusitza, nik uste dut, egoera hau, inoiz baino garbixago ikusten degula. Eta esango nuke, inbertsioi dagokienez, azkeneko urtetako aurrekonturik pobreenak diala, edo tristienak. Aurreko urtean, 2025an,
orain arte genduen zor historiko hori kitatzea lortu zen, aurreko urtean ainizek ez, posa hondiz izaten zuen, da danok postu ginen, behingo zorra kendu gendun, zorra zero, albiste hona danontzako, eta klar, honek alzigun ere eman pentsatzera, ja behin zorra ordainduta, daukiko gendula diru gehiago, inbertziotarako, eta ez, gauza berriak itxeko. Hala pentsatzen dugun duk behintzat ez da, normalena hori pentsatzia da, baina ez da hola izan. Edo ez da hola izaten ari. Azkeneko urteetan aurrekontuaren 8-10 inguru bideratu izan da inbertsiotara, urtero. Gure legealdiko azkeneko urtean 1,12,72 izan zen, baina gutxi hori izan da, 1,10 inguru, 8-10 inguru, eta hori gaina, oraindik zorrak ordaintzen ari ginela, eta aurrekontuaren parte bat zorrak ordaintzera bideratzen gendula. Aurten aldiz horrek izan gabe, aurrekontuaren 5,4 bakarrik bideratzen da inbertsiotara. 2018 kona, ematen den kopuru txikiena inbertsiotara dedikatzen den aurrekontuarekin, osotasunekin konparatuta. 2023an, legealdi honetako lehenengo urtean, zuek gobernatzen ari zinatela, lege honetan, 953.000 euro bideratzen zian inbertsiotara, aurten aldiz, 464.000, justu erdixa. Esan dezakegu beraz, aurrekontu hauek, gure ustetan, esan duten bezala, pobreak direla eta guztiz desaurekatuak daudela. Inbertsiotara bideratzen den diru kopurua oso txikixa dalako. Eta ez duelako albideratzen etorkizuneko erronkei aurre egitea. Eta nondik dator desaureka hau? Aurrekontuan kopurua ondo, edarra baldin bada, eta zorrik ez baldin badago, nora bideratzen da dirua, inbertsiotara ez baldin bada, ez? Orduan gure 10 urtetako konparaketa horretan ere, azterketa horretan ikusi aldi izan duguna da, batetik pertsonal gastuak, ez? Horreta edo, aipatu nahi ditugu. Aurrekontuaren 1,30 da pertsonal gastutara bideratzen dena, lehen 1,6-1,7 inguruan geunden, eta legealdi hasieratik hona, zeregin honetara 500.000 euro bideratzen dira gehiago urtera lehen baino. Egisa da, hor eman diala udaletxean aldaketa batzuk, egin deula, aurreko lehenuan onartu zen berrantolaketa hori, langileen balorazioa, horrek ere soldata batzuk igoera tekarri doala, eta perfil berri batzuk ere, lanpostu berri batzuk ere sortu diela, berdintasun teknikaria, ingurumen teknikaria, arkitektoa, tabar. Orduan, baina, ez digu bereziki atentzioa deitzen pertsonal gastuan egondan igoera. Hori, gertara horrek eman da, gauza normalitzen daiteke. Baina, laugarren kapituloa da atentzioa deitzen duguna. Lehen ere hainizek komentatu dugu, ez? Kapital transferentzietara bideratzen den kapituloa dau. Ohiko gastutara bideratzen dena, beste enpresa, elkarte eta norbanokoi ordaintzen zaiena, beraien ekintzak aurrera eraman izateko. Guk udal gobernu utzi gendunean, kapitulentan 500.000 euro gastatzen zian urtero. Momentu honetan, aldiz, urtero 2 milioi eurotik gora bideratzen dira, zalaukoitza, azkeneko 10 urtetan igoera. Aurrekontu bat orekatu izateko uste dugu ohiko gastua kontrolatu, gastu ordinario esaten dena, kontrolatu egin behar dela, gero inbertsiotara dirua bideratu ahal izateko. Eta ikusten duguna da, ohiko gastua inflatuz joan dela azkeneko urtetan, kontroli gabe, eta horrek inbertsiotarako gaitasuna mugatzen doala. Ez daigu normal iruditzen 8.782.000 euroko aurrekontu baten 464.000 euro bakarrik bideratzen inbertsiotara, eta gutxiago aurtengo aurrekontutako inbertsiorik handiena Sameikoilako aurparkea berritzea denean, 1.000 euroko partida bat. Ondo ikusten dugu parkea berritzea, baina hau izatea aurtengo inbertsiorik handiena sintomatikoa eta grabe iruditzen zaigu. Egin dezuenia arronda, aipatu dituzu egin bat gauza, eta gauza batzuk basozen destakatzen zeunak, atentzio ditzen zeunak ez, futbol zolaiko esan dezu obrak, konbenduko obrak, eta horrekotan akontu doz, baina horretanak ez dira aurrekontu ontati dihoazen horre dira, gero remanentetikan, edo aurrekurteko next generationdetikan, edo beste leku bezatikan bideratuko diana, baina aurtengo aurrekontuetan ez dira proiektu honek aurrekontu guen izakola horretxen nahi ditezan. 8.782.000 euronekin. Eta hau dena esan da, hartuko naiz pixkat aurrekontu negoziaketan ibili geranean, gure ekarpenak edo egin ditugun proposamenak edo pixkat azaltzera. Udala aurrekontu proposamena jaso genduenean, garbi ikusi genuen, ezer berririk sartzeko margen handirik ezagoela. Ez borondate falta baten gatikan, ez dugu hori izan nahi,
baina ikustea aurrekontuan behen plantamentua eta ikustea ze margen eta ze aukera zeuden, bezan duen ikusten egiz ezan gauza asko ere sartzeko aukera egon altzanika negoziaketa horretan. Beraz, aurreko urtetan 12 proiektuko zerrenda bat aurkeztu izan badegu ere, aurten 4 proiektu proposatu izan ditugu, ez dianak gauza berriak ere, baina 2 orokorragoa dianak eta beste 2 konkretuagoak dianak. Lehenengoa da konbenduko parkina, guretzako hau garrantzitsua da, eta urteak guaz hau behin da berriz azaltzen, aurrekorteko negoziaketa, aurrekontuko negoziaketan ere proposatu gendun. Konbenduko lurretan, San Miguelako egoitzaren aurrean, dagoen desnibela aprobetxatuta, 4 pisoko aparkaleku bat, gainean plaza eder batekin, San Agustin kalea eta egoitza igogailu batez elkartuko dituena. Eta guretzako estrategikoa da proiektu hau, eta gure hauteskunde programako puntu nagusienetako bat ere izan zen. Eta zeuek ere hauteskunde garaian buzionatu zen duten, eskuorri bat, eremu honetan ez aparkalo bakarrik, baizik eta antzoki bat, eta etxe bizitzatutela, zuizkudu etxe bizitzak, eta ez dakizen bat gauza proposatuz. Baina, ez dakigu, asmoren undo zen, aspaldizan bintzat ez dugu gauza handirik honek buru zentzun, eta guretzako bintzat proiektu garrantzitsua da. Aldezarrean eta herriko beko partean, badagoen aparkamentu falta arazo larriari erantzun egoki bat emateko aukera bakarrenetako bat ikusten dugulako. Bintzat, tamaino honetakoa. Badakigu proiektu handia dela, eta seguruenez, ezin dela epe motzian egin, hori konstiente gera, faseak egin beharko dela, baina, bintzat proiektuekin hasi, proiektu idatzi, eta lehengo pausok ematen, iruditzako hasteko aukeria badagoela, edo momentua badala. Eta aste honetan bertan esan diguzu proiektu hori idatzi zadagoela indala 2 urtetik. Eta ez dakit sekretu nauke zuen, oposizioko 2 alderdizioko intzat, ez dugu ezer jakin denpora honetan, proiektu hori egin da zegonikan. Eskatu dugu, proiektu hori ikusi nahi gendula, esan dezu bidaleko segundutela, baina guk momentuz ez dugu jaso, orduan ez dakigu zer dan plantatuta dagona eremu hortan. Gero igogailua egin nahi dezuela esan zenuten batzorde baten, ez aurtengo aurrekontuan ez da sartu, baina badakazuela asmoa igogailua etxeko hor, eta guk igogailuaren proiektu ondo ikusten dugu, urteak guaz hori proposatuz, baina esan duguna da, negoziaketa hauetan da, guk igogailuaren proiektu ondo ikusiko dugu ondola, baldin eta osotasuneko proiektu baten parkinarekin batera eta plaza horrekin batera eta planteatzen baldin bada, fase bat gehiagoan bezala, edo lehenengo fase moduan, baina baldintzatzen edo hipotekatzen ez baldin badeu, gero etorkizunean aparkaleku ere egin alizatia. Osa, ezatia, igogailu bat ipine aparkalekua da joan lekuan, eta gero aparkalekuk ezin egin ez. Bueno, ez, igogailu bai, ondo ikusten deu, baina ez hipotekatzia gero ondoren esan dezu hori ikuspegi horrekin plantatuko dezuela, ordan, guk hori ondo ikusten deu. Baina, nahiko gonduko proiektu ikusi, izan bezala, 2 urtean proiektu egin da, eta oposizioko alderdiak ez ezagutzia proiektu hori, ezako oso normal iruditzen. Gero, bigarren proiektua zen, Askiaga eremua, aipatu duzu baitxe ere, hain izen. Guretzat, eta nik uste berdentzat ere bai, askotan errepikatzen duen gai bada, lehentasun handiko proiektua da, aukera historiko bat, egon daitelako, hor herrigune erdizan zeuzer txukone egiteko. Badakigu altura hontan, dana parke egitea ezinezkoa dela, lur jabe bat badagolako, eta promotore bat, etxiek itxokasmoa badaukalako, baina guk uste dugu, aukera aprobetxatu behar dela, eta bereekin negoziatzen saiatu behar dela, etxe bizitza kopuru aldanik eta txikixen egin da, gaineratzeko parke eder bat etxeko moduan, edo behintzat hori saiatu behar dela, saiatu behintzat. Eta iruditzen zaku, arlo honetan, proiektu honetan, sekulako interes falta eta lidergo falta dagoela. Zentzazio hori dakau. Galdetzen daunean batzorde baten edo bilera baten, aber zela dagoen asunto hori, izaten zuen, aspaldian ez gehaon, ez dixo deitxu gehiago, gelditzu zian eurak deitxuko zigutela, eta hilabetia jundia, eta izer aurrera pausurik emanez. Aurreko hastian egin gendun batzarren esan duten deitxuko zenutela, eta ereinen egin gendun batzarren esan duten, bai, maili teknikarixak deitxu dixue, eta aztontan edo rongoan aurkeztuko dela berparzelazio proiektua. Ostras, hain proiektu estrategiko garrantzitsu izan da, irigintza teknikari batek zatea berzela di joan, uste dugu alkateak lidergo hartu behar doala, eta negoziaketak, edo gainen egon behar dela, eta saiakera hori bintzat alegina handixoa izan behar dela irutzen zaku. Eta ikusten dut ez dakit, borondat falta da, edo ez tezuen ikusten, baina, ez teu apostua garbi bat ez teu ikusten bintzat proiektu honekin. Hirugarren proiektua proposatu genduna zen udaltzain gorean lokala. Hau, badakigu, gauza bat dagoela xumiagoa dela, ez tala, igual botuak ematen doan gauza batez, herritxarrak eskatuko duena, baina egin beharreko gauza bat iruditzeko badala.
Egungo udaltzaingoaren lokala egoera neko kaskarrian du, oso leku txiki izan du, leku faltakin, gaino bain, udal pertsonalen eta egituran berrizenan onartu du berri deun hortan, hor figura berriak, udaltzen buru bat, eta hor ikusten dira, jende gehiago, eta, uste dugu hor bulegoak, eta, diskrezio bat bermatzeko, eta polizia lege berriak egokitzeko ere eskatzen doan, bestelako instalazio batzuk etera bihar diala, eta udaletxetik ateatzea, udaletxe azpitxek ateatzea hori egokitze izango litzakela beste nabaitzea. Gainera, hori, ez dakit, aukera bezala, ez dakit, ideia bezala, aprobetxatu alko litzakete, eta biki hori bota, eta gizarte zerbitzuei espazio gehiago eman, bulegon bat gehiago itzeko, edo itxaron gela bat, benetan biharrezkoa dan, diskrezio bat bermatzeko gaur egun ezin deuna bermatu, ezta. Eta hori ere, azte honetan enteratu gaz, ozer proiekturen bat edo bakazuela, Fondaberriko parkinean barruan edo, behintzat aztertzen ari zeatela, ez dakit ja hori zoze finkoa ban edo ez, baina badaukazuela behintzat proiektu itxon bat edo, aparkaleko batzuk kenduta, Fondaberri barruan edo, udaltzen guen lokal bat prestatzeko edo, ideia edo. Ez dugu ezautzen proiektua, eskatu du ere proiektua bisaltzeko dezuela esan dezue, orduan, igual aurretik bazkar da baloratzeko, baina, hasiera baten aparkaleku falta eta aparkalekuak entzia, ez dugu ideiarek egokizien ematen, baina, hortako balorazio egokizio bat etxeko ezautu beharko dugu lehenengo proiektua, eta proiektua jasotzeko zain gelditzuko gara. Eta azkenik, txitxigin jaitxirako eskailerak aipatu dezu, hainize, nik uste 10 bat urtean gabiltzela proiektu honekin urtero RKR, proiektu hau egunero pasatzen gara, eta kalian ere jendeak egunero esaten dizu, hau zela lekizun hartu, hau zelako gaizkidon, ez zema jende gauzidan. Eta, egisa doa indela pare bat urte azkenian, onartu zenutela, guk eskeira berritzi eskatzen genduen, orduan, zuek proiektu zabalagoa izan duen, eta proiektua zan, beko plazaino kale guztia berritzia, saneamentu ere oso sarra zabala sekula bertso gabe kale hortan, eta orduan dana berritzia, aurrekusten zuen, beste dimensio bat, beste proiektu kopuru bateko proiektua zan, ez lehipeneatea zan, eta dizertu gelditu zan, eta horregatu zan, esan zan berriz ere planteatuko zala, eta bigarren aldiz edo, igual, zatik edo ez lehituko zala, baina, horrein badirudi, asmoa dela, brigadak, diru gitxikin, zehozer txukuntzia eta hori. Ez dago zalantzai txukuntzen badizu, txukuna galditzuko dela, baina, ez dakiz, iruditzaku, belentako lako biharra baldin badaka karre horrek, saneamentuak etera ezarrak eta baldin badoz, behingoz igual kale horrek berrizia tokatzen dela, ezkeitak txukundu gero, mendikan ez tekimat urtera, berzere horrek apurtu eta berzere obra guztietxeko, igual izan alda, bezkat alperkako lana, eta, bi bider, konpondu biharra ezkeita horrek. Eta, guretzako egokizo litzake, ezkeirak berroztezunean berritzia, nahizteko beko plazaino igualez, baina, behintzat, zate hori izan planteatu genduna. Orduan, horrek esan dia gure planteamentuak, ez dola ezer jasota, gauzatzuk esan demezela erantzun zaku, proiektu batzuk lantzen ari zetela, aztertzen ari zetela, bisaldeko dezuela, ezagutzen ditugun proiektu horrek, indadozunak, ez ditugulako ezagutzen. Baina, 8.782.000 aurrekontu proiektua da, esan dugun bezala, kopuru importantea, gainera, esan den bezala aurten ez dugu zorreik ordaintzeko, eta aurkezten zaigun aurrekontu proiektuak, errepikatzen dut, guretzako pobria eta ambiziorik gabekoa dela, batez ere inbertsiotara diru gutxi bideratzen dalako. Datorren urtetik aurrera gainera, konbenduko kreditu potoloa, ordainketak, amortizazioak, interesak eta ordaintzen hasi beharko gera, berriz ere zorretan egongo gera. Eta fondo foralaren idakiteten arabera, datorren urtetik aurrera uste jaitxiera bat aurrekusten dela. Orduan, klaro, mantentzen baldin bada gastu maila hori, eta zorrak ordaintzen hasi beharko baldin bagera, eta zarrerak, ez dakit, legealdi hau bai ondo bukatuko dezue, badozelako Next Generationeko proiektu bukatzeko, ZAP-eko proiektuak ere hor deuz, bere momentuan ZAP Eusko Legebiltzarren, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialista bultzatutako ekin bat izan zen, horri esker etorriko dira, esan dezunak, Reiner erosteko eta botatzeko diruak, industrialdeko asfaltatze lanak etxeko eta portuko malda berritzeko diruak, postutzen gera. Baina hori, kanpotikan datozen extraordinarioki edo datozen diruak dira horiek, edo proiektu potoloak dianak. Baina behin horre bukatzen dianean, mutrikuko udalaren, beraren diru propioarekin edo rekurso propioekin inbertitzeko eta etorkizuneko proiektuei eta erronkei aurreitzeko gaitasuna non gelditzen da, ez? Ikusten dugu gastu ordinaizua kontrolatzen ez den bitxartean,
udaletxe inbertsioetarako margen gabe gelditzen dela. Eta hori izan da, nik uste garbi dagoela gure aurtengo botua aurrekontu proiektu honi ezezkoa izango dela. Eskerrik asko. Igo. Bueno. Alkatesak sarreran egin duen hausnarketekin bat egiten dut. Urtero esaten dugu baita ere, hau dela urteko osoko bilkure garrantzitsuenetarikoa, gure taldearentzako baita ere. Azkenean aurrekontuen atzetikan dago gobernu plan bat, eta gero honi kontraste bat egiteko eta ekarpenak luzatzeko oposizioko taldea gaude, eta hemen baloratu egiten dira gure proposamenak, eta horrela, azkenean dokumento bat eratzen da, ez. Aurretikan ingoete balorazio orokor bat aurrekontuen inguruan, batez ere finkatuko nahi guretzako deigarriak izan diren partietan, arrazoi ezberdinagatik. Lehen, hasteko maila orokor baten, bai, nahiko genuke aipatu, orain dela, gure aurrekontua izango dela 8.792.000 eurokoa orokorrian, baina honi lotuta bai kontutan hartu behar dugu, gero jonek bai aipatu dugu, hori lotuta dagoena, kredito disposizio bat, 4,5 milioikoa, onartu zana gure baiezko bozka egin baita ere, 4,5 milioiko kredito disposizioarekin. Hori gehi gerakinaren kopurua, ikusiko du ze puntura nora eramaten gaituen daukagun lehentasunak eta gaiak aurrera ateatzeko. Gerakina eta daukaguna aurrekontua eta kredito disposizio hori, partida hori. Sarreran inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekarpenak gora indutela, hori eskerrak, hori berri onak dira, aurreikuspen bat da, gure kezka izango da, dakagun mundu desegonkor honetan zein izango da etorkizuna. Jonek aipatu dugu, beratzen joango dela, espero dugu eustea apur bat, alkatesak azaldu duen bezala, gure diru sarreren kopuru handia da. Sarreren artean, baita aipatu, 120.000ko partida hori, sorospenerako, behingoz, Foru Aldundizak hasi da kargu hartzen, ondartzean eremuetatik, bai sorospen mailan, bai garbiketan. Falta zaio hondakinen kargu egitea, oraindikan gure udalak kargu egiten dela, hain zuzen ere altzatu egin da, hondakinak kudeatzea, ondartzeko hondakinak kudeatzea, baina pauso bat da, eta espero dugu hori mutriko jasotzen duen karga hori pizkat lehuntzen jutea, kontuan izan da guk 3 hondartza dauzkaula. Hori sarrerai dagokionean. Gastuetan, deigarri guretzat, alkatesak aipatu du, etxeko laguntza partidaren igoera, azkenean da gure gizartean bilakaeraren erakusgarri, asko altzatu da, eta segurazki jarraituko du altzatzen, baina da kubritu berreko behar bat eta aurre egin beharko zagio. Gastuetan, aipatu da, behin eta berriz, eremu ezberdinetan, konbenduko proiektuari lotutako gastuak eta sarrerak guk jabetzen gara, diru laguntza botolo batekin hornituta dagoela, baina behin eta berriz, zan dugu gu proiektu honen osotasunean zalantza nahiko geneukala, azkenean 5 milioiko proiektu hau bai iruditzen zaigu potoloa, eta espero duguna da benetan zifrak
alden eta zorrotzen behintzat finkatzea aurrekontuan agertu diran kantitatekeen. Hortaz, Aitorrek eman zuen azalpen batzuk, garapen batzordean, ikusiko du zelan gauzatzen den. Dakau eta joni jaso dugu, Next funtzetatik nolan hori aportazio potolo bat, ikusiko du zer ematen duen. Baina, bai da guretzako kezka iturri bat. Esto bai, aipatu da bai, ZAP diru laguntzak, eta ZAP, euskeraz ez dakitzen lan da, lehentasun, bai. Eta hor, guretzako deigarri da Estuaixoko planarentzako diru laguntzak. Nahiko genuke eremu hontan, ireki da partida bat, 10 eurokin, nahiko genuke berriz aipatu, aurretikan egin dugun bezalaze, guretzat Estuaixo hori aiatzen da, Estuaixo bere izenak azaltzen duen bezala, aiatzen da Sasiola arte. Hau da, ur gazia aiatzen den puntura arte. Eta orain, proiektu hori eratzen edo eraikitzen dagoela, suposatzen dugu Debako udalarekin elkarlanean, nahiko genduke hori kontutan izatea. Ez bakarrik Zubizarretik itsasora, baizik eta atzea baita ere. Gauza oso interesgarri eta onuragarri egin daitezke uretan gora. Horra aipatu da, oainan goz, egin dana da Reiner desjabetza, 540.000 eurokin. Eta, aber zer ematen duen, baina gu nahiko genukena gune hortako izango zen alden eta erabilpen duin eta publiko bat bideratzea. Eta noski, bertako ingurunea batez ere Zubizarretik gora, Sasiolaruntz, ingurune hori alden eta modu zehatz eta zorrotzen zaintzea. Garrantzi handiko gunea da. Da ezegune oso baliokoa. Beste esparru bat, aipatu nahiko nuke, landaketa forestalentzako diru laguntzak. Hau debate urteko debatea da, eukitzen duguna, diru laguntza hauen inguruan, eta suposatzen dut segituko deula, ez geha adostasun batea aiatzen, zer den bertako abasoa, zer den zer ez dan. Argi dakauna da, diru laguntza hauek junbiarko liakela, bertako basoa landatzen duten lurjabei. Badakigu, debatea ez dela itxiko, baina guk suposatzen dugu, behintzat, uste dugu, zintzan oinarritutako irizpide batetikan, zer den bertakoa eta zer ez den bertakoa. Baina, hau debatitzen jarraituko dugu. Jonek aipatu dugu, naturrikintzen barruan, Artzain Arrekako proiektua segituko dela aurten, guretzako garrantzi handiko proiektua da, eta ondo dago, gure ikuspuntutik behintzat, udalak ekimen hori bultzatzen jarraitzea. Usten dugu eremu honek eskatzen duela, da ekosistema oso bitxi eta berezi bat, zaindu beharrekoa eta onuragarria herri danentzat. Beste, eta bai, aipatu nahiko nuke arauen berrikusketa. Azkenean, 8.000 euroko partida ipini da, honek esan nahi du azkenik martxan ipintzen garela modu finko baten, eta hau berri hona da, gu bakarrik ez. Jakintun gara, danok alderdi, danok bile gara, hau martxan ipini nahi zen, baina beti bebai ondi atzerapenak, proiektu batzuk erdigunean ipini erdia zelako, eta behingoz hau, espero dugu, hasiera, finko eta zehatz bat izatea aurten. Hau honek azalduta, modu orokorrean azalduta, guk jakin badakigu, gure bozka, ez duela ezer aldatuko aurrekontu hauen onarmenean, baina gure taldean garrantzi handia ematen diogu bozka honen norabideari. Hasieran azaldutu dan
arrazoiengatik, ez? Guretzako osoko bilkura hau garrantzi handikoa delako. Herrixan, nolabait, herrixan etorkizuna, neurri baten behintzat, osoko bilkura hontan islatzen edo sortzen, edo ematen duen dokumentu hontan isladatzen delako, ez? Orduan, gure artean debate sakona izan dugu, eta debate hontan gu alderdi bezala, udal talde bezala, gu dauzkagun oinarriak, helburu estrategikoak, egunerokotasuna eta gure pertzepzioak ipini ditugu mahai gainean. Normalian egiten dugun bezala, ez? Gure oinarri nagusien artean, behar bada jakingo dituzue, baina ingurumena, natur eta kultur ondarea eta publikotasunaren defentsa daude. Gure bilbidea zerrola saldu dugu, eta honekin batera diru publikoa alden eta hobekien zaindu eta inbertitzea. Gure helburu hauek kontutan izan da, jungea 2025ko aurrekontuen osoko bilkura, eta bertan, hasiko nahi saltzen, abstenitu egin ginen, garai hartan, bertan planteatu genituen proposamenak, guk, Santo Tomas bezala, nahi ginula praktikotasunare, proposamen honek praktikotasunera nolan jeisten ziren ikustea. Hau da, Santo Tomas bezala, sinisteko ikusi nahi, ez? Gure proposamenen bilakaeraren inguruan eduki ditugun emaitzak, 2025 honetan zehar, gazi-gozoak izan dira. Saturarango dikearen azterketa oraindik ez da burutu. Saturarango dikearen azterketa da, aspaldia, orain dela hamarkada bat edo gehiago, eskatu izan dugun, behin eta berriz eskatu izan dugun gauz bat, proiektu bat. Hau da, dikea bertan, hondartza hortan dagoen dike erraldoi eta desegoki hori, hortik kentzeak euki lezakeen eragina badiako korronte eta dinamikan. Orduan, horrek, ikerketa hori burutzen bada, Kostaseko zuzendaritzak prest dago beti berme batzukin, prest dago dike hori hortik kentzeko, eta lehen 1983 horretik geneukan hondartza nolabait edo neurri baten berreskuratzeko. Hau oraindikan ez da burutu, gero bueltatuko nahi gai hontara. Azkiagoko eremuan aipatu egin dezute hizketan, orain arte ez da bide handiri jorratu, eta hirugarren bueltatuko nahi gai hontara baitxare, eta gero azkenik bai aipatu nahiko nuke, deskribatu den Ondabarroko zabortegirako gaza ateratzeko proiektua. Baloratzen dugu eta eskertzen dugu diru laguntzetara, irailean diru laguntzetara aurkeztu izana, eta alkatesak aipatu du ebazpen aiatu dela, eta 129.000 diru laguntza potolo bat lortu dugula, benetan espero dugu gauzagarri bilakatzea aurten. 179.000ko diru laguntza dakau, eta guretzako hau gauza merezi duen ekimen bat da, ze honek Ondabarrako zabortegia, antzinako zabortegi honen gazak bere hornetik ateatzen badira, bidea irekiko da inguru hontan belargune lau, belar naturaleko belargune lau bat erabilpen anitz baterako bideratzea. Toki oso agradable baten eta herritar danontzako disfrutatzeko gunea, gure ikuspuntutik behintzat. Beraz, ikusiko dugu zer ematen duen, ez, horrek.
Bueno, lehen aipatu dut zer faktore kontutan hartzen dugun aurrekontu baloratzerakoan, eta bat da gure pertzepzioak, ez? Guk jakitun gara, gure ordezkaritza mailaz, hau da, zinegotzi bakar badakaula, eta momentu honetan bai nahiko ginduke aipatu gure apaltasunetik bi apunte soilik. Lehenengoa, gure oinarri eta helburuen lanketan legedi ezberdinak betearazi daitezela bilatzen dugun. Hau da, legeak betetzea, onerako edo txarrerako, baina da gure lan tresna bat, eta helburu horrek lantzeko behintzat laguntzen diguna, ez? Eta lan honetan, hainbat alegazio, errekurtso, salaketa egiten ditugu administrazio ezberdinetara. Muturreko udalaren kasuan denbora mordo bat daramagu erantzunik jaso ez duten idatzien zain. Hor daukagu, Askiagaren inguruko errekurtsoa, oraindik erantzunik jaso ez duguna, legez kanpoko landaketen salaketak hainbat ditugu, eta honek, eta baita bide publikoen salaketak baita ere, eta honek benetan erantzun bat behar dute. Lana baldin bada ere, erantzun bat behar dute. Guretzako hau frustrazio iturri handia da. Bigarren apunte bezala, bai, gure pertzepzioen barnean bai ikusten dugu, udalak kudeatu beharra daukan gai batzuetan, korapilatsuak edo gatazkatsuak dianak, batez ere, gu behintzat sentitzen dugu informazioa falta zaigula. Behar bada, guk nahiko genukeen edo nahiko genukeen moduan informazio hori iristea. Usten dugu, bi apunte hauetan oraindikan bidea egiteko daukagula. Eta guretzako oso esanguratsua dira. Hau baita ere gure oso frustrantea da, guretzako sensazio hori ukitzea, informazio guztia ez daukagula. Hauek azalduta, oin azalduko diet, aurten, 2026 honetan, egin ditugun proposamenak, Ondabarrei buruz berriz azaldu genuen, baina azaldu dut lehen nolan zelako bilakaera izan duen, beraz ikusiko dugu. Zaturarango odikaren inguruan, ikusi dugu ur agentziak, printzipioz ur agentziak egin behar zuela ikerketa hori, bere eskumenak dialako, baina ikusi dugu aurten, atzaparrik ez duela mugitu, eta orduan, konpromiso batera iritsi zen udalen partetikan, eta konpromisoa hauxe da, modu formal baten, udalak eskatuko dio, modu formal batek esan nahi du, eskutitz formal, alkateak bideratutako eskutitz formal batetik, egingo dela eskari bat ur agentziari ikerketa hau burutzeko. Eta burutzen ez bada, konpromisoa hartzen du udalak, bere gain hartuko duela kostua. Beti ere, ur agentzia informatuta egon da. Ikusiko dugu zer ematen duen. Orduan, eta gero azkena zen, Azkiagako gunea. Guk benetan eskertzen dugu, joan zen urtean baitza ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak lehentasunen artean eukitzea Azkiagako eremua. Guk planteatu ginuna bilera hauetan, aurtengo bilera hauetan, zan noraino nahi genuen jakitzea udalaren
konpromisoa noraino iritsiko zen eremu honekiko. Zergatik, guretzako ja urteak daramagu toki hau parke bilakatzeko pausoak emateko eskatzen. Usten dugu, arrazoi ezberdin nahiko esanguratsuak daudela, badibidez daukagu izugarrizko balioa duten zuhaitzak bertan, batzuk mende bat baino zaharragoak, gure ikuspuntutik mutrikurako arnasgune oso garrantzitsua izan daiteke, dakan kokapena ikusita dagoela herrian erdigunean, dako oso hurbil eguneko zentru eta erresidentziatik, dako hurbil institutotikan, eta ikusten dugu hau izan daitekela elkargune, belaunaldi ezberdinetako elkargune galanta. Toki laua da, eta guk jabetzen gara honek esfortzu handia suposatzen duela udal honentzako, eta, behintzat, sentitzen dugu, hiru alderdiok lehentasun maila handi baten ipini dutela gaia, eta usten dugu herritar danen onurarako balio izango duela. Dagoen orain arte behintzat nolabait bileretan adostu den konpromisoa da, alkatesak aipatu duen bezala, lehengo birpartzelazio proiektua aiatuko da aste honetan, eta horrekin negoziaketa bat egongo dela. Guk, gure postura da hori parke bilakatzea. Jonek aipatzen du ezintasuna. Gu nahi dugu esplorazio sakon eta zorrotz bat zer egin aldan eta zer ez. Ez dugu nahi udala bere burua hipotekatzea bizitza guztirako, baina guretzako hau proiektua, azkiago proiektu hau bai da herrixantzako estrategikoa. Batez ere, kontutan hartzen badegu aldaketa klimatikoaren testuinguru latza, hurbiltzen dagoen testuinguru latza. Hau, babesgune oso garrantzitsu bilakatuko da, ez? Honek esan da, gero, Jonek epatu du gastu korronten igoera, eta guk ikusi duguna aurrekontutan da gai honekiko, aurrekontuen gastu korronten igoeran inguruan, partidak baiz egon dala partiden ajuste bat, zehaztapen bat, eta espero duna, dudai gabe, usten dugu bai dala garrantzitsua gastu korronteak zaintzea, aipatu dan bezala, inbertziotarako diru gehiago eukitzeko. Orduan, hori modu baikor baten ikusten dugu neurri hori, hauen kontrola, nola baiteko kontrola, eta, honek hau azalduta, guzti honekin eta gure eztabaiden ondoren, guk aurten 2026 honetan erabaki deuna da gure proposamenen jarraipena eta lanketa lehen estea beste faktoren gainetik. Modu berezi baten, berriro esango dut, Azkiaga parkea gauzatzea. Uste dugu gure azken aukera dela, helburua guazatzeko, eta uste dugu hiru alderdien esfortzua eta lana eskatuko dugula. Beraz, eta arrazoi honegatik, lehenespen honegatik, gu baiezko bozka emango dugu. Bozka hau, ez da txeke en blanko, deritzon bozketa bat, baizik eta da lanerako konpromiso eta abia puntu bat. Oso kontziente gara, dauzkagun zailtasun orokorrekin,
baina apostu hori egin dugu, eta ikusiko dugu 2026 honek zer ematen duen. Eskerrik asko Bixoi. Inar. Bai, ni hasiko nahi, pixkat zifra kontuekin. Ni naiz hartuko persekzioak, nahiak, prioridadeak, aurrekontua pobria dan edo ez, hortan naiz hartuko, lehenik eta behin inigo eskerrik asko. Plazer bada negoziatu eta negoziatu ondoren, negoziatu nahi duen jendeakin, negoziatu ondoren behintzat bestaldetik gane jasotzia baietza, eskertzi zuet piluot, baina hortako esateten bezala negoziatu nahi berda eta mailan esan berdian gauzak eta ez hemen zuzenian. Hori da nire valorazioa alde batetik, baina sartuko naiz parte zifreta. Ze gaur egun honeako txarreako, orain dela 5 urte egin genuen parrandako argazkixa doz, baina aurrekontuak interneten doz. Eta 2017 eta 2018an idakitela zuek zeudeten, eta zuen aurrekontuak ez dugu gezurrik esaten. Zifra batzuk esan dituzue, 1,8 eta 10 inbertsiotan, ez dakit nundo zen, 17an eta 18an ez doz bintzat. 17an zuen inbertsio errealak egisa da, dirua buelta bertzala, baina 3,80an, ez dakit nondik ganatea zuen beste zifra hori. Eta 2018an egisa da geixo zala, baina 6,70. Gure zifrak ez doz asko zezurrutillo. Hori bat, 2. Laugarren kapituluan, 500.000-tikan 2 milioira altza ditugula, komentatzen zuen, bai, mankomunidade hau bain laugarren kapitulotik ordaintzen dalako, eta orduan ez, ez da laugarren kapitulotikan ordaintzen, orduan horri, guazen 1.300.000 gehitzia, 500.000 euro hoiei, eta doz, gure 2 milioietikan oso hurbil. KPI igo eta guazen aktualizatzea zifrak. Bigarren kapitulua eta laugarrengoko asko igo da. 2017an 157 zan, 2018an 157 zan, eta 2025an 152 da. Egisa da, sorpetze basagoa dela, diru buelta bertzala, baina hori kenduta ere ez gabitz hain urruti, garai hartako zifretatikan. Eta hori, 2 aurrekontu, oantxe bertan hemen doz, zeuen hitzak, ez dakit nun zaudeten, beste danak nahi bali maizu ikusi, Mutrikoko udaletxean web horri xan doz, bai 2017ko aurrekontua eta 2018ko aurrekontua. Hau, eozein oain zuzenean dona, sartu eta bertan dazkazue. Orduan, zifrak irakurri aldean nahi dian bezala, nahi dian ikuspegitikan, nahi dian kalkuluakin, baina adibidez, ez tezu inundik inoa kontutan hartu, sarreretan transferentzia arruntetan 5 geixo dola zuen garaitikan baino. Eta horrezto kredito eskaeraik eta ez ezerre. Orduan, txarrak ikusi nahi duzue, baina honak irakurketa ordo 5 geixo, 5 geixo. Eta 8 milioien 5 kantidade politxa da. Zentzazio dakatena, bakarra hola, udaltzainen inguruan, nidakitela, bilera hortan hauan, udaltzainen lokalen inguruan galdetu zenuen, zergatik lehen urtean zauan da urten ez. Nik inundik inoa, enoan ulertu, eskaria zauala lokal hori berritzeko. Zantzitzai zuen, arrazoi batzu gaitikan, oraindik ez genula ikusten aldaketa hori, baina nik behintzat denun eskari bezala hartu. Nik nire sentsazioa dakan, mailan eseri geanean, hasieratik, eta nire nire taldiak behin da berrez galdetu ditenean beti erantzun diot berdina. Ez da zui uki inundik inoa negoziatzeko eta aldaketa errealak iteko gogoik. Beste urtetan entorri zazte dekalogo batekin, intentatu ez egozak sartzen, eta horten etorri zazte lau gauzatxokin, eta hemen soltau dezuen kritikadan aurrekontu pobriana eta guzti hori, ez da zui inundik inoa hirubileretan komentatu. Eta ja, bukatzeko, ez dio logikaik aurkitzen, komentatu zuen Next Generationen dirua behin da berriz errepikatzen zoztela, kontuz horrekin, doble filo bada, aurra bestia, eta lehen urtean sartu genuen hori, eta horrekotutan azten ditu intzinaten. Eta horten,
aurrekontua dola, enkajauta oso gure errealidadea eskatze zenuten hori indeunean, ez eta. Orduan, nahi lima ezue, laugarren bilera baten esplikau, ze ez dut ulertzen. Ulertzetena da, bakoitzak bere mugimendu politikoa askala, bere ideologia askala, bakoitzak bere prioridadia askala, baina zifrak askotan egisa geixo esategue, hauak baino. Bueno, nire aldetikan, esan azkenian gauza batean gelditzen nahi ez. 6 urte nijuai zinegotzi bezala, aukeria eman di herritarrek zinegotzi esatea, da garbi dakatena da azkenian udalak ondo kudeatzen doala sarrerak eta irteerak, ez? Azkenian ikusten dana da, urte bukaeran enpresan esaten den bezala irabazten da, galdu etxen da. Ez, baina, azkenian ikusten dena da, beti urte bukaeran, dirua remanentea dijoala, da hori ona da. Baina nahi detena esan da, jakinen behar da, inbertsioak egiten. Esaten dena, inbertsioak egiten, jakinen behar da, noiz, nola eta ze kopuru. Eta inbertsioak etxai azkenian estrategi baten arabera. Ez diru laguntza datozelako, batzutan esan dan bezala. Estrategi horre barruan, proiektua definitzen dira. Eta azkenian proiektua daka 4 kontu importante. Porque hemen pentsatzen da, diru laguntzan txibizketan etxen danean, diru laguntza zerutik handatozela. Diru laguntza lortzeko proiektuak behar dira. Estrategi bat gauzatzeko, proiektuen bat definitzu behar da, porque ez proiektu danak sartzen dianak diruz laguntzeue. Adibidez, Merkatu Plazakua, lehengo proiektu aurkeztu ginen, dezigun eman diru laguntzaik. Baina digan urte betea berriz aurkeztu ginen. Batzuk esate zeuen zetako. Gero gaina enteratzen gara, beste komunikazio bidez, beurok ere proiektua zakaela. Baina, guk esako egun proiektu horren biririk, baina gu garbizako Merkatu Plaza berritzen behar zala. Denboran aurkeztu behar da, eta esan bezala, ate joka edo batetik bestea jun behar dira proiektua saltzen. Asko entzutzen da hemen, inarrek esan duen bezala, Next Generation. Bai, Next Generation dira, Europatik datorren diru laguntzak. Hori da dakigu. Baina diru laguntzak urtero urtetzeia. Nezekuak ez, baina Eusko Jaurlaritzakuak, estatukuak, aldundikuak, urtero urtetzeue diru laguntzak. Urtero. Eta diru laguntza horta, esan bezala, enbiardia estrategi bat definitzu, proiektuak aurkeztu, proiektua saldu eta diru laguntzak lortu. Gu ez gehon, azkenian, Next Generation diru laguntzan zain gauzak eitzen juteko. Bai di importantiak, baina garbizakaun einen bihar ziala. Esan bezala, ni hemen 6 urtean ijuai, zinegotzi bezala, baina gainaneko teiatuan txio, aterpian txio, nahi entzuten azkenengo 2 urtiak. Esatiaren azkenengo 15 urtiak. Gu garbi dakau zentzu dian estrategixak herri honentzako, eta nondik aujun bihar gehan. Hortako lanen goreu eta hortako proiektuak aurkeztuko goreu. Esan bezala, diru laguntzak urtero urtetzeue. Baina, urtero urtetzeuen bezala, gu sartu ginean ikastolako patitxua aterpeik ezauan, ikastolan ura sartzezan teiatutikan, konbendua erortzen zauan, eta Merkatu Plaza zain zauan. Esan bai, zuen lege aldixan, aurreko lege aldixan, gaina azter tapatzeko, diru laguntza lortu zala, 80.000 eurokua. Estaltzeko, esan, tarte bazan, porque dana esan estaltzen. Eta gu garbizakaun, estrategi hori ezalego kisa, porque egainak bere funtzio esoan betetzen. Garbizakaun guk, egain esan behar zala kiroletxeko, eta gunean bat beste aukera eman dezaten herritxarrak hori disfrutatzeko. Inbertsioak esan bezala jakinen behar da noiz, nola eta ze kopuru. Noiz, bai,
diru laguntza ozenian, baina esan bezala diru laguntza beti doz. Oa Merkatu Plazakin hasiko gea. Merkatu Plaza erortzen do, ez azkenengo 2 urtiak, ez azkenengo 6 urtiak, azkenengo urte hauetan egon da. Esan bezala diru laguntza beti urten dugu. Guk aprobetxauen deu, nez diru laguntzak. Peligrosua di ala ez? Bueno, azken finean peligrosuak esan daitezke ala ez, nola kudeatzezun diru laguntza horrek. Eta joan nahi Merkatu Plaza. Merkatu Plaza berritxuen deu. Eta Merkatu Plazakin gainea, ezke askotaz zetratzen geha, zer berritzen duen. Baina ez bakarrikan zer berritzen du, baizik eta inguru ere berritxu etxeu. Merkatu Plazan diru laguntzak 180 esan dira. Eta bueno, gu amengoz, zinegotxak eta alkatia, da baitxare publikoan doz, baina ez du bakarrikan ikustia Merkatu Plazan, neguen zenbat jende ibiltzen dan. Kontutan eukitza lehen zenbat ibiltzen dan, doan zibiltzen dan. Komenduko proiektua. Komenduko proiektua, bai, errazoak azua, azkenian montante importantia da, beti esaten da zenbateko inbertsioa dan. Bai, 5,8 milioi euro, baina askotan, aztu itxezako esatia, baitxe ere, zenbat suponitzen doan obria, baina zenbateko diru laguntza lorturan. Berriz esan gait, uste askotan errepikauturet, 3,3 milioi euro. Esatezakun, eta agertu zen aldizkari bat, ondal urte batzuk, nestetikan, 1,18ko diru laguntza bakarri lortuko ziala. 5,8 da 3,2, beixagabitz, 1,40 baino eixoko diru laguntzak. Eta azkenean konbendua berritzeko. Eta konbendua erabiltzeko. Porque ordura arte zauan proiektu bakarra konbendurako zan teiatua berritzia. Jakinda barrutikan jausten zauala. Berriz errepikatzet, azkenian jakinen behar da, inbertsioak noizein. Denboraz, nola eta zeko purukin. Komendua zeitxuen geu, mejoratzen eta berritzen, eta diru laguntzak eskatzen. Gu nahi dauna da, guraldetikan, bai, zorpetzia, horri lotutako zorpetzia murriztia. Ainizek esan doan bezala, proiektu bat martxan dakau. Proiektu bat martxan dakau, edo azterke bat baten gora proiektu bat, zuzkidurako etxiak bertan ere etxeko. Hori etorkizuna ibeira. Garbiak haula gure estrategia zein dan, herriko gaztien mutrikun jarra izatela bizitzen, eta aukeri ematen. Eta bueno, pixkatetxen balin baru balantzia, ez esan da nik ez dakit zuen lege aldixan zenbateko diru laguntza jaso zenuten, ni dakidala hori zezate, edo gainanekua zen 80.000 eurokua, baina gure lege aldixan azkeneko 6 urtetan 6 milioi euro lortureu diru laguntzetan. 6 milioi euro diru laguntzetan. Da hori zerutikan ez da jausten. Esan bezala, estrategia, proiektua ondo saldu eta ondo kudeatu. Zap diru laguntzak ere ordoz, baina zap diru laguntzak ere inorrez dator esaten Eusko Jaurlaritzatikan hau dauen bizue. Jakinen bihar du, zerren bihar dan, derrisa ze bihar doan. Derrisa zer bihar doan erritxarrei entzutu ezakue. Zap diru laguntzak etorriko ja, baina hortako ere, esan bezala, beste danetan proiektuak aurkeztu dira, eta proiektu horrek onartuen dugu diruz laguntzeko. Azkiagako berdegunea, baina errazoia hori bajarrin bihar da, pentsauen bihar da, bertzerren bihar da. Baina ez tebaztu bihar, Azkiagako berdegunei lotuta 2007 urtean EAJak onartu zoala plangintza bat bertan hotela etxeko. Eta bueno, inigo landaketana, autoktono ez autoktonoa, diskusio hori ordo, eskertzen da, zuen bai eskua, eta esan bezala horrekin segitxun goru diskutitzen, oizketan, baina diskutsatze prozesua ondabarrekua urten deu, bai, guzin iztetxo proiektu horrekin, diskutsatzuen behar dela, horretxio sartu deu proiektu hori, baina ez ondabarrekua. Egainaneko aterpia de gaina estalizanean, zakan, egainaneko partzelia lurra zagoan deskutsatuta. Eta inok ez zoan lanik gainor. Biro zenbat urtean egon gehan lur kutsatu baten gainean. Eta gure konpromisoa garbi do, lurra diskutsatzekun da pasuak ematen. Orduan, ondabarroi behira, datun urtia behira hor dakau, baina baitxe ere esan, gune importante bat herrikua erdigunean azkenengo 2 urtetan deskutsatuen da lehenigo.
Bai, nik gauzatxo batzuk, ze hemen ja isadana esan da, nik hasieran nire hitz aurre hortan, uste dut ridikulua indetela, ze, bueno, nik horrezan dut elkarrizketako eta lankidetzako presta hartu ginala bilera hortan, eta, bueno, horre dana lasai junda, eta hoan egurra jaso deu. Ez dakitxo hori elkarrizketa eta lankidetza badan. Hori narrekera haitxatu deu. Alkatiak hartu behar doala iniziatiba azkiagakin, teknikari bat ola bixaltzia ere, nik uste teknikarixak ere zehozetako badozela, bestela neurekin nahikoa izango zen udaletxea aurrea eramateko, baina, tranquil hartuko dut iniziatibia eta. Komenduko aurre proiektua 2023-tik dauela eta ez daula erakutzi. Aurre proiektu bat da, ez da proiektua, ez da egekuse proiektua, eta horrekin ez gehaziko bixar. Eta 2023-tik egisa zen, 2023an ez nauan niri gintza batzordian, eta itxuraz etzan erakutzi, eta 24an da 25an, neue honai, eta ez da erakutzi. Momentuan ez talako izan ere gure gaixa. Baina hoan hasi ganean igogailuen proiektua etxen hartu dugu hori, eta eskerrak egin da zauala, eta orduan ikusi dugu, trabaik ez etxeko nun jarri behar dan, eta zela jarri behar dan igogailua. Ez da, beste dana ondo, hezkuntzako ekintzak, migraziokoa, karrera plana, feminismoa, kulturia, ekologisa, aholkularitza juridiko emakumientzat, zuzkidura etxebizitzak, espero. Hori behintzat ondo egotia, da hemen aipatu dian beste gauza danak, zein desastria geha, dana gaizki etxen deula. Eta dakat sentsazioa izan dela erantzuna, ez aurrekontuei kritikia, baizik eta azkenengo plenoko guk hemendikan eman genduen EAJan idatzi xean erantzun nahi, orduan eman etzan erantzuna, oan eman dela, aurrekontuakin lotuta. Hoxe. Matizazio bat, konbentuko proiektuan txibizketan etxen danien, esan, azkenean hemerotekak eta aktak hortako doz, maiatzeko 2022ko maiatzeko irigintza batzordian aurkeztu zela proiekture. 2000? Da, 22. Konbentukoa. Aurre proiektua. 22. Bai. Barkatu, errepik hauen get. 2022ko maiatzeko irigintza batzordian aurkeztu zen proiektu. Bale, nik esan isuen 23ko proiektua zala, aurre proiektua zala, igual hor akatzan euk. Lehenengo gabizaten hori aparkamentua ez da ongoa, 2007koa hori aparkamentua. Gerokun, ongala urtebi, izan, azterketa bat, etxe bizitzak eta dute bizitzeko. Urte asko pasariz, handiko da, itxistain. On komentu mobitxura din, interesaten asko zubitxain da, hango ingurua, du da gabe. Guke, ongo legislaturan, ikuste zue, zemat, inbertzinioik itxik, baina gauza asko injau. Zer dezu, inbertzinioik. Inbertzinioik, gugetzen dugu proiektuken, eta gerokun, ejekutau, eta matxu. Eta gerokun, gerakinetan jungera gero. Horrek gerakinak, erabiliko hori gerokun bizten duen batxen. Baina, inbertzinioik, gu, zorretan bentsat, kontrolata daru hau. Eta ez duten hori, igogailua, aurrera bezan gentzuen, igogailua kokatutera, igogailua nundun, erekin etxemara urrengo baten, ikusiko hori, jungo bat lan zen, eta diroko puru ero, proiektu presentaten morut, etorten bazko ostea, beste etorri asko morure, baina landuta, akoplakora, berai. Gero, eskilariana, atxitxin bajaria, zuen beste ekepen edo, ondo eroti. Orduan, engoro inbirtana, eta urrengo baten aldounean, apurtu gero kale guztiet, zartu gero tubisa guztiek eta danak. Gero, Askiaga. Askiaga ezalek ez zuen nahi zuela berdegune eta guk ez. Hori eman, ez da. Bai, ez, eguan planteate zuen. Gu nahi dau, zuen bezala. Eta hori ez da ongo legislaturako, Hori, Grupo Toledo guanin, hori planteate zan hori. Askiaga, volumen biken dute hori. Gaina, bera kontratistik, aipatu bizkun, batzarrin. Horatzen, gure planteamentu zein zan hor. Volumenak endu. Zuk ezazun bardin-bardinatiz. Volumenak endu, eta berdegun egexein.
Urtik joten di parata kontratistia, eta gu goten gaz parata, gu horrela sartzen. Etorten da nian ona, baitzen dugu lantzen azten gaz. Guk hori planteamentu, zu eta kasuena, igual, inigo eta garen igual parke guztixati, igual imposible, inigo esan dan bezala, elegia honeako ero txarreako onartuen berdela, baina ez gakunde gustaten ez elegin kontra jun. Hori kontu neki berde, ez? Orduan, hori berdegune, eta hor infografia asko daz, eta gaina berak aipatuan bezala, eguazen hor, erekin batekin, berdegune askokin, igo gaiokin, gauza askokin. Bueno, baina ezalek eze, emoten dauz, zentzazeinoi, guk hor nahi dagoela etxeko puru handi askoen. Hori txen nik esan, hori holan ez dala. Horre bitxenan kartelan bezala, berdegunia, fenomenal izango letxak gutzako. Baina, bueno, gure eskun ez da, jabe bat auke horrek, eta horrek kosto bat auke. Albara, guken goro, landuko goro, aldun guzti. Eta hori, bueno, zue bat akizue. Gerokun, karo, ez gazela saiatzen hortan, edo borontate falta, eta ez batut izba, guaz ez duzenak. Porque hori, epini zue, baina guk hori, zue moruko naxadak hau. Bueno, udaltzen gauko lokalaka, bueno, hori esplikara horrek, bitxugara bera. Atxitxin bajadi, bai, askia, bai. Nahuzen, gauzia da, inbertsioak ez dut zuen, inbertsioako dirua berde, dudagabe, baina, klaro, dakan baliabidekin, kapaz baga, proiektuk ikutzeko, urtero presentateko, eta etorten magazko geroko diru laguntzak, holan lortzen dizde, ba, etxen dugu, obri eta bukatu. Ez ileken arain, 2.000ko obra bat, gerekinetan ero, aurrekontutan ero, ez da, nondik etorten gazkun diru, buk espako planifikatu hori diru ez ilek etorri. Orduan, guk etxen dugu, dakan baliobidekin en proiektuak, aurkeztu eta diru lortu. Nauzan, hori de, gure lana. Ez dakau besteik. Zarrerak eta irteerak. Etxen dugu, dakaunakin aldan guzti. Ongo legislaturan, nauzan, enizen proiektu guztik, horrek ez dietxen, holan. Ezemat urte hongaz, parada batzukin. Urte askotate honga, holako movimentu izanik egon. Hori holan da. Eta ez gazto, zorpetu ez gain. Orduan, zen nahi zuek esati ba. Nauzan, gugaz, lana etxeko, ez diru, esate zuen modure diru. Diru, zorpetu. Hori bakia, gu konstiente gaz, hortaz. Eta etxen dugu lana, eta gauzak etxen dugu. Hori, eta ez da baidak eta gauzak hori batzorretan ekutzen dugu. Eta honek gaizak burten di, Saturango diki burten dau, Saturango diki bakiak egoera txarrin dana, engoro txosten baten gora, eta proiektu berba den gora proiektu, baina guk zuen nahi zuena, gupen nahi dugu. Hori, besteik ez. Gure aldetik, batematek, ez, Jon? Bai, gauza asko zatia, orduan da nahi ez dut erantzungo, baina, bueno, gauza batzuk zeiatuko naiz labur bada ere, niretzako importantienak edo dianak edo hori. Eta, igual, hain izekin hasiko nahi, bukaren esan dugu, borondate hona, eta aurra gero hona toki degula, eta hori, ikusten da ez ez. Nik ez nuke horren beste izango, hau da. Ez nuke horren, nik uste dut, indeten kritikia edo indegun kritikia, aurrekontuen ingurukoa dela. Ez dala fede txarrez jokatzen duzunikan, ez dala gaizki lan etzen duzunikan, ez dala, ez dugelako izerre esan, eta saiatu geha gauza ofensiboak ez esateko, mingarriak esateko, eta gauza atake personalak ez esateko. Uste dut, endola... Bai, hiru gauza esan dut. Eta igual batek mintzen dut, bat zuzenian, igual alkateantzako zala. Bat zala, gure utzako hauteskundiak ziala, pobriak eta tristiak, hitz horrek erabilidet, ambiziorik gabiak. Aurrekontuak. Tristia, pobriak eta ambiziorik gabiak, aurrekontutar gabiltz, ez gabiltz, jarduteko moduaz ez gabiltz, aurrekontu oreka edo hortazarikea. Eta horreztia, egia, azkeagako kontuan, ambizio falta eta, edo borondatia hori zalantzan ikusten duela, ez duela ikusten arranka hundirikan gai hortan, ez dugu esaten ez dugu unikan partekatzen igual, bai, ikusten dauna da, hilabeteak pasatzen dira eta galdetzen deunean, da, beste ez nahi honori bez, eta, behiru ikusten dugu, ostras, horrek merezitu gehi bat badala, eta batez ere gu bezala ikusten den bezot, ditzen baldin badezu, heldu eta kariño pizkat ematekoa. Hori da, endeten
akusazio gogorrena esateko, ikusteko kontuak, nondik ajundian. Nik uste dut bilerak tonu honia jundiola, gure partetik bai, da zuen partetik ere bai, hala izango neuke. Lau gauza eskatu dut, eta nik uste dut azalpenian garbi izan detela, urten ez gala etorri, con la lista la compra, amarra, amabi, proiektukin 50 miliontako, 50 miliontako, 100 hortako, ikusten dulako aurrekontuan ez dagoela margenika, nolako gauzak sartzeko. Torretxekan jungea bi gauza konkretuo eta beste bi orokorrauak dianak. Igual aurrekontu tamaino, gehi soziala, konpromiso bat edo eskatzen zeuenak. Errepikatzen dut. Aurrekontutan ez ondolak ikusten margena handirikan, eta ez gu bakarrikan, ez guk ere gure taldeakin batzuk izan elkartu genean aurrekontuak aztertzeko danak esaten zuen, aurten ze aurrekontu, inbertsotan espaldin badu, ze hori izan lehenengo batzorditan ez dagoen jendeak esaten zuen, espaldin badu, hemen milako puro esan dituzue, hasierako azalpen luze hortan, eta etxian dozenak ez zatego zen gauza, eta bai, gauza asko dira, baina dia, iseixa dana, ohiko urtero errepikatzen dian ekintza dira, gauza berrizak, egisa da aurten, oso gauza batzuk, evidentemente, baina hola oso signifikatuak edo potoluak inbertsutan da oso gutxi doz. Eta Aitor beti azarratzen zat, eta beti errepikatzen dit berdina, eta baina beti izaten diazu, eske ematen da, zalantzan jartzen detela, ez dezula lanik etxein, edo inutil batzu zatela, eta inor kutxio ez, gure, ointzen aipatu duzun, gure idatzi hortan ere, etxieta busatu ez, eta horko plenuan faltan nintzen, ez nizun erantzun, baina gaurko, igual beste modu bat erantzungo nizun, hortako borrundatu horrekin entorko nintzen, ez hori ez mua, baina idatzi hori irutzetzat oso xua bezagoela, zabaziran xua betzen jun ginen, eta xua bezagoela irutuzakun, irutzezan niri desde logo, eta nahiko respetutik egin da zagoela. Han ere gauzak kritikatzen zian, baina oso, onartzen gendun, legislatura honetan gauza asko errepikatzen damen, kamara horrean, donan horrean, gauza asko inalizan diala, eta hori biziblia da, eta biziblia da ezin da ukatu, eta guk ez dugu ukatzen. Komendua do, Nos Generation do, Merkatu Plaza do, badoz, proiektuak, egainaneko frontoia doz, badoz, proiektu, eta ala da, eta guk hori ez dugu ukatzen. Eta gaina herrixan alde gabiltz, herrixan onerako etxendan dana ongi torzea da, gu ez goz horren kontra. Eta gauza gizena gure aldeko botuakin onartu dira, bai komenduko obra, Next Generationekoak, zapekoak eta beste danak. Horrekin ez goz, guk ez da hori zalantzan jartzen, horrek urtean kontra bozkatu gendu, beste errazio batzuk gatik, baina guk hori dana zalantzan ez da jartzen. Baina egisa da ere bai, oitzu zehala, eta zu esan dezu, 6 urtean nijoai zinegotzi, beste batzuk bastante gehiago guaz, bai inize, bai ni, eta inigo zerrezanik ez. Eta orduan, tokatu zaku urte onak, txarrak eta erdipurdikoak bizitzia. Eta oain bizi dugu urte honak, ekonomia ondo dijoa, eta udaletxeko egoro ekonomiko ona da, eta kanpotikan datoz diru laguntza asko. Esatu jaurlaritzatek dut eskatu behar da, ia bai, eskatu behar da. Eta lana da, lanen behar da, jarraipenen behar da, proiektuko arkistu behar da, proiektuko behar da. Inok ez duzu zalantzan jartzen hori. Baina egoria txarra denean, zuk lan etxen baldin baduzu, munduko atadana joten baldin baduzu, proiektua baldin baduzu, eta proiektua landuta baldin baduzu ere, ez da guanean, ez do. Eta guk urte horrek bizizan dugu, eta orduan, munduko gestore honan baldin bazea ere, bakaz-plakaz urteak tokatzen baztutu gestionatzia, da oso zaila, eta frustranti ere, bai. Ogain, egisa da, beste gora baten gozela, eta gaina, momentuz, ekonomiak ez du ematen, txarrea dihoanikan epe momentzia bintzat. Osea, tokatzen egoera hona, eta gaina zorra pagatu dira, eta hori. Esan dut, zorrik ez du, zorra hoin bado, komenduakin, tokatzen da zorra, eta guk ere, esaten du, zorra einen behar zan, komenduko obra handi bada, ez da egunero urtero etxen den gauza bat, eta zor bat asumitxu behar da. Azkeneko zorra edo kredituara horien gendunean, gu absten itxuen ginen. Azten itxuen ginen ez komenduan kontra gozelako, beti izan dugula, gaina komenduko proiektu beti izan dezu, nire arkitektorak eta induen diseinua asko gustatu zutela, eta ondo gatuko da, guk horrekin ez dugu kritika ekein. Baina guk ingendura absten itxu baginan kreditu hori izan, esaten gendulako komendua ordaintzeko kreditu batea joan behar geha. Bale, ez dakigu zenbateko da noen dikan. Esaten gendu, kreditu erabili, komendua zorra pagatzeko bihar dan beste aino. Hau da, 1.000.000 bihar bada, 1.000.000 2.000.000 bada, 2.000.000. Oain, dakaula autorizatuta ez dakizeman 1.000.000 eta, iake autorizatu dakaun kredituan komenduantzako ona eta sobratzen da beste zati bat ondako, da ez bat ondako, eta jake hori da guk ez genduna ikusten. Eta hor basozen kontzeptu batuk, mai gainen jarri zenak, guk ez genduna garbi ikusten da guretzako, balentasuna zala, sorpetze maila handiagoa jutia baino, zorpetzea txikixo izan, eta gauza batzuk, prorrogatzen jun, urtez urte, aldan neurrizean gauzai aurrea haitzen jun. Osea, hori da, eta ez gendun guk kontratxiarrain, eta hori, nik uste zentzuz. Eta gaurko aurrekontura berdina izan da. Datuak ematen den da, gamarruteko konparaketak, inorrek izan da, 7-18ko datuak ibili nahi neure web horretzen behi da. Datuak edakazu mundu guztiak interneten bidatzeko,
gure legislaturakoak, ordutekoan ez dezu eguneratu. Osea, Ibilinek idazkarixai eskatzen aurrekontuak urtitako,ak batzuk banak alako, baina ez datzuk ez nabalako ogasun batzordean, urte batzuen paperien eman zakulako, eta nik ez nakan, eta korreo elektronikoa ez zakulako. Orduan, bueno, Ibilinek arkeologiek lan hori itxe, eta 17 ez deta itxatu, badakit 17 okerra izan zala. Baina 18 ona, beste dana behiratu eta portzentajetak eta dakat, osea, kalkulu hori egin dut. Baina, bueno, horre ere, ez da akusazio bat, edo ez dakiz gaizkitzen sostela. Estan, guretzako, desoreka hori dagoela aurrekontuan, eta inbertsio eta aurrekontua dakan kopuru aukitza, guretzako, behar dela, beste leku batzutan gero pixakat ez dutu, eta inbertsiotako diru gehiago bideratu, ze guretzako aurtengo aurrekontotako ezaugarri nagusia da inbertsiotako diru gutxi dagoela. Hori izatea, iruditzat ez dela, ez faltoia izatea, ez errespetu gutxi aukitzia, eta ez izer ere. Ez izer ere. Baina ematen da segulako kritik eta segulako ofensien deula, eta aurreko bengantzia zela aurreko edofilenuan esan zen duena, eta ez. Funtzian zer nahi izaten, zer goz esaten funtzian. Aurrekontu enten inbertsiota dedikatzen den dirua oso txikisa dela, porzentajea. Eta idatzi xan ere inbertsioa bakarrik agertzen zian. Hombre, claro, inbertsio. Bai. Azkenean, etorkizunako, herriko erronkak eta hitz egiten ari denean, gabiltzalako inbertsioak. Eta, bueno, beste hainbat gauza dauz ere bai komentatu aldeunak, Azkiagako hor hotela guk 2007an onartu gendula, guk ez, hau batez onartu zen plan hori, osea, alderdi danok, ez? Bueno, ez egun deten ilegalizotazu esten nahi zuzan. Baina parte hartzen zuten batzorde guztietan, da plenutan eramitze ziloietan jartxoten zinaten eta zuen botua aderazten zen duen. Osea, haura da nona adostasunak egin indako proiektu bat izan zen. Ilegalizatuta zen ala zen, ditak ere kobratzen zen duen, ala moduz, baina etxen gendun bidea, eta zuen iritziak eman zen duen, da zu fase guztietan parte hartu zen dutan, zuek eman zen duten. Osea, bueno, gauza horrek ere konbeni dezatia. Eta gero esan dezu ere bai, hirigintza batzordean aurkeztu zela 2002an komenduko parkinean, esan dezu justo saioak eta zeuk, hirigintza batzordean esosten bi, Inigo eta mi hirigintza batzordean goz, da Inigo eta nik proiektu hori ez da ikusi. 2000, aktia dakazu, bai, 2008an esango dizu zer ekarrizan batzordea. 2008an, hola, de pasada, aipatu zan zuok, hauteskunde programalen aipatu deten hori, egin zen duen hori, momentuan txartxak eta ez dakizat planteatutakoa, antzoki bazalat, ez dakizat, dolako dibujitu bat erakutzakun, parkina antzokixat ez dakizat bat etxe tutolatu. Parkina asko zer txikixagoa, planteatzen dana baino, eta hori erakutzen hori ez da aipatzen ari izaten proiektu hori. Eta guk proiektu hori, desde luego, Inigo eta nik gea, zuek esos de batzorde hortan, gu bai, urti da nagaina, bai bat zure bai, eta nik eta Inigo kere, guk plan horrek eta proiektu hori ez da ikusi, osea, ez da kenun dagoan, baina guk, desde luego, beste hori izaten dut hori aspaldi baten erakutsi izan, horla erakutzen momentu baten, baina bestelakoik guk ez da ikusi. Baina dibujitu ez, sino planua. Porque hori planua arauzu izu dezu eta torrelako, berdin-berdinera lako. Planta berdinera. Eta horrez da dibujito bat, beste dibujito bat, ez, da, erekin bardine. Lehen dana garajizina, on, bi garajeko txan, eta on ja, nahi daun aldatu. Etxe bizitza honek. Baina, praktikamente, berdina. Baina hori da, oin dakazuen proiektua, ala oin dakazuen proiektua parkinana, zagarbi gelditzen. Zein da dakazuen proiektua, parkinana edo beste antzokixakin eta hori? Hirigintza batzordea eramango deu dakauna. Guk proiektua parkinana ez dugu ezautzen. Inigo, igual zeo zerakazu. Ez, bueno, guzti horren, infografia bat ikusi, uste dut infografia bat, bai, infografia bat izan zen, bai. Egon, amaitzari eman behar dizeu da, hon pixkat, ondana juntzateta. Vale, bueno, nik bakarrik amaitzeko penia emateitxela bakarrikan inbertziotan neurtzia udal baten eta obratan bakarrik neurtzia udal baten jardueria. Eta hon esan gezu, hau beti bere txorradakin dator. Baina aurtengo aurrekontutako partidaik importantiena niretzat dudai gabe emakumientzako aholkularitza juridikoa. Hobetuen inbertitzuko dian 5.000 euroak. Eta, bueno, listo, amaitzeko bozkatuko deu.
Mutrikuko udalaren 2026 ekitaldiko aurrekontuen aldeko bozkak. Zer? Vale. 7. 8. Neure buru ez dut kontau. Eta kontrakoak, 5. Abstentziok ez do. Beraz, onartuta gelditzen dira gure aurrekontuak. Bueno, eta besteik ez dakaunez, nik uste ja nahiko luze jundala, eta bueno, hurrengo ohiko batzordean plenuan ikusiko gea.